trouble if I knew. I'm trying hard to make you see. All that you are is all that I need. I know that it's a secret, I'm not gonna keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on. And I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on. I know that it's a secret, I'm not gonna keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on. And I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on.
shouldn't hurt you here. Bueno, sí, no, Fronter. Un teleprompter, sí, para que me pase. Esperamos un poquito que vamos a lanzar un vídeo y ahora en cuanto acabe el vídeo. Sonríe, que te están haciendo fotos para que jalea. Ez nekin nahi noa, resulta. Bai, baina ez nengo... bueno. Pórtate bien. Le echan la bronca todo el rato. Qué rollo. Ya estaría. Voy a hablar de ella a tope todo el rato. Hola, San Sebastián, buenos días. Kaixo, egunon Donostia, nola zaudete? Zemo zaudete? Orain ingelesera aldatuko dut. 352. Eguna dut Duolingoan gaztelanian, eta beraz ingelesez egingo dut. Oso pozik nago eta plazera da hemen egotea. Urtero aldatzen baita, hau. Aldaketa gero eta azkarragoa da, eta berriagoa da, eta distiratsuagoa ere bai. Beraz, hori guztia esploratuko dugu mundu audiovisual honetan, ikusentzunezko mundu honetan. Eta ikusiko dugu nola teknologia berriak laguntzen ari diren negozio eredu berriak sortzen. Eta horixe esploratuko dugu. Zinemaldia eta teknologia honek erakusten du nola egiten den benetan inbertsio bat teknologiaren alde Donostiako zinemaldian. Eta beraz, saiatzen da posizionatzen munduan eta ospe hori lortzen ari da. Oso ezaguna delako zinemaldian teknologi alor hau. Eta hor ikus daiteke benetan posizioa duela. Eta beraz oso leku hona da norberaren proiektua islatzeko. Eta aurten gauza berriak daude. Apur bat gehiago esango dizuet beranduago. Eta lehenik eta behin aurkeztu nahiko nizkizueke gure gaurko gonbidatuak. Denak zuzendariak dira, lehenik eta behin zuzendariaren, zinemaldiaren zuzendaria, Jose Luis Rebordinos, gero Jose Luis Otero daukagu, Teknaliakoa, gero daukagu Mariette Rizalin Lilaza,
garapen instituzional eta sustapeneko zuzendaria da, Eusko Jaurlaritzako ekintzailetza eta garapen ekonomikoko arduradunak ere baditugu, eta 10 minutuan ikusiko zaituztet, ezta? Oso ondo, ados. Buenos días. Egun hon eta eskerrik asko guztioi. Oso labur egingo du nik, joan egin behar dudalako, baina ez dut zertan azaldu zen garrantzitsuak diren ikusentzunezkoi aplikatutako teknologia berriak gaur egun 2018tik ari gara apustu egiten honen alde, eta hori egin genuen Bikontep eta teknalia bidelagun topatu genituenean. Konturatzen gara garai hartan ez ginela espezializatuta, baina topo egin genuen hortan adituak ziren erakunde hauekin. Eta uste dut ezkontza oso interesgarri izaten ari dela eta oso ondo funtzionatzen ari dela, eta hortaz nire lanak gaur hemen zuei ongitorri ematea da eta eskerrak ematea. Eskerrak ematea gainera Eusko Jaurlaritzaren alde, arkin baitzuen zinemaldiaren industriaren alderdi honen aldeko apustua, eta teknaliari eta Bikonteki aliari eta Spriri ere eskerrak eman behar dizkiot, eta kultura ministerioari eta izeksiari eman behar diot esker handi bat. Izan ere Startup Challenge honekin hasi ginenean, hain zuzen enpresariek garatzen dituzten proiektu eta sartu duratzen den honekin, bidelagun izan genituelako horiek ere, eta hau guztia proiektu zabalago baten barnean sartu dugu. Spanish Screenings izeneko proiektu garekin batera, Malagako zinemaldiarekin batera egiten dugun honetan dago sartuta, beraz, eskerrik asko erakunde hauei guztiei, beraz, haiek gabe ezinezkoa izango balitzateke proiektu hau aurrera eramatea, eta eskerrik asko zuei guztioi ere hemen egoteagatik gaurkoan. Y disculparme que... Eta barkatu, ezin dut hemen gelditu beste leku batean egon behar baitut. Muy bien. Vale, pues continúo, no voy a... Jarraitu egingo dut, ez dut originaltasun askorik izango, eskerrak emango ditut, betereziki Jose Luisi, 2018an hasi baikinen, uste nuen espejismo utxasera hau, eta zalantza nuen jarraituko tezuen, eta ez, 7 urte igaro dira, aldatu eginda kontua, pandemiare jasan genuen, eta uste dut dagoeneko ekitaldi finkatua dela zinemaldian. Eskerrik asko zinemaldiari, Jose Luisi, eta erakunde ere bai, haiek bultzatzen baditute eta laguntzen baitiete proiektu hauei gaur aurkeztuko ditugun guzti hauei. Teknologia zentro moduan honek guri balio digu teknologia sustatzeko, horretan aritzen baikara, eta bereziki adimen artifiziala eta adimen artifizial sortzailea horixe izango baita gaurko nukleoa, gaurko erdigunea. Proiektu askok horixe baitute erdigunean business eta negozio nukleo moduan, esan bezala horixe baitute. Eta gero eztabaida bat eukiko dugu, mahai inguru bat, eta noski animatzen zaituztet jardunaldi osoan parte hartzera. Azkenik enpresei eta ekintzaileei esan nahi dizuet, zorionak, ona heltzea ez da errazaz. 60 proiektu baino gehiago aurkeztu baitira hemen, ondorioz hemen egotea arrakasta txiki bat bada. Beraz gozatu irabazi, zein ez irabazi, eta entzulei gozatu jardunaldia. Besterik ez, eskerrik asko. Bueno, egun on denoi. Everyone. I've read all of the... Proiektu guztiak irakurri ditut eta zoragarriak ziren, zalantzarik gabe, bereziki alderdi nazioartekoan, Rubenek esan duen bezala, adimen artifizialean sortzen, oinarritzen baitira eta hizkuntzaren prozesamendu naturalean ere bai, alderdi nazionalean ere errepikatu dira gaiak, beste ikuspegi batzuetatik eta negozio eredu sortzailetatik, eta espero dut pitchetan epaimaiak ondo ebaluatu izatea. Nik oharrak idatzi ditut eta espero dut baten bat irakurriko dutela, baina eskerrak ere eman nahi ditut. Bereziki ebaluatzaileen taldeari eskerrak eman nahi dizkiot, hementxe bai kaude gobernutik, teknologiatik eta Bikonteketik. Proiektu asko direlako oso interesgarriak, baina eta noski feedbacka positiboa nahi dizuegu eman. Eskerrik asko zinemaldiari
hemen parte hartzen usteagatik, zuekin guztiokin, hain interesgarriok guztiok. Mila esker. Bueno, mi turno. Egunon, Nire txanda da. buenos días a todos y a Guztioi egunon, lehenik eta behin eskerrak zuei guztioi hemen egoteagatik gaurko egunean Zinemaldia and Technology alderdi honetan eta bereziki Startup Challenge honetan esan bezala finkatua, ekitaldi finkatua urtez urte orain arteko izlari guztiek esandakoa errepikatzen dut nik, ados nator eta bat nator. Izan ere hementxe gaude, ni Eusko Jaurlaritzako ordezkaria naiz, industria sailekoa, eta badakizu Euskadin industria odolean dara matzagu, txikitatik, jaiotzen garenetik, ziurrenik. Baina askotan uste dugu industria dela tximinia duen industria, baina gero eta gehiago aurrera egiten ari gara, eta beste industria batzuetara goaz tximiniarik ez duten industrietara, zinema, ikusentzunezkoa, kultura guztia, azken finean industria bada, eta osasungintzare bai, kirola ere bai, eta bar, eta beste alor asko ere badaude aipatu genitzakenak. Jose Luis dagoenako joan da, baina lehen eskertza zinemaldiarentzat egin nahi dut. Aukera eman zigulako duela 6-7 urte, elkarlanean aritzeko, eta proiektu honetan, esperientzia honetan batera ibiltzeko dagoeneko finkatua da, esan bezala, baina burua iriki egiten digu eta gogoa iriki egiten digu beste eremu batzuetara, bereziki ikusentzunezkoaren eremura. Eta noski kasu honetan, adimen artifizialarekin zerikusia duen horretara guztira. Baloratu egin nahi dut, eta Espri eta gobernuaren parte guzti honek duen balioa beraz aitortu nahi dut, eta bikontek eta ebaluazioan parte hartzen duten erakunde guztiak, eta originala izateko gustuko izaten dut Gloria Steinem aipatzea Estatu Batuetako emakumeen eskubideen aldeko aktivista. Hay que para nosotros como institución apoyar este tipo de... Zerbait bizi duena baino adituagorik ez dago esan zuen, eta uste dut horrelako ekitaldiak oso interesgarriak direla adituok horrelako esperientziak bizi ahal izateko. Eskerrik asko beraz. Eta laster arte. Kaixo egunon, a mí me gustaría empezar felicitando al festival. Lehenik eta behin zinemaldia nahi dut zoriondu, baita Jose Manuel Arias eta Xabi Arriba oso ondo ulertu zutelako zer esan nahi zuen Spanish Screening-ek eta zeintzen horren atzeko espiritua izan ere sektorearen beharrei entzun nahi genien eta hainbat adar ditu proiektu honek. Haren helburu nagusia da sektoretik hurbil egotea eta haien eskariei erantzutea, eta garbi dago horietako bat dela hitz egitea eta bultzatzea erronka teknologiko berriak. Azken finean gero eta azkarrago datozelako eta sektoreak gero eta azkarrago erantzun behar dilako. Ministeriotik erabilera etikoaren gida sortzen ari gara, adimen artifizialaren gida egin zuzen, izan ere uste dugu funtsezkoa dela erreminta guztien erabilera bultzatzea, baina beti era arduratsuan egin behar dela. Izan ere, bertigo apur bat ere ematen digu, bestela ikusteak zeinen azkar ari den guztia garatzen, eta hau guztia kontrolatzeko era bakarra, hain zuzen da, era arduratsuan heltzea gaiari, eta etika izatea beti gure zutabe. Zorionak beraz hautatutako guztioi, hemen ekintzailetzaren bitartez punta-puntako proiektuetan lanean ari baizarete, eta espero dut jardunaldi erabilgarria izango dela guztiontzat. Mila esker hemen egoteagatik, besterik ez. Muchas gracias Eskerrik asko. so much. And now I'm going to present. Eta orain gainerako programa aurkeztuko dizuet. Bai, noski atera zaitezkete, hobeto egoten gara entzulen artean, ez da? It's okay. I am adapting to everything. Please go on. It's Denera egokitzen naiz ni. Denbora pur bat gehiago daukagu, zer jasotzen ari den kontatzeko. Lehiaketa daukagu hemen, erronka edo desafio hau aurkeztu egingo ziot jarraian badakigunez.
10 proiektu teknologiko ditugu, 5 Espainiakoak eta beste 5 Europako herrialde batzuetakoak. Lehian daude Zinemaldia Startup Challengeen ekintzaileen eta startup berrien lehiaketa da, azken finean, ikusentzunezko sektorian teknologia berriak aplikatzen diren startupena. Gero, adimen artifizialaren inguruko mahai inguru bat izango dugu. Nor egontzen iaz hemen? Altsaskua. Yeah, so it's a following. Last year we had... Horren jarraipena da, laguna edo etxaia izan zen iazko mahai ingurua. Asko izan ditugu horrelakoa. Aliatua edo etxaia, musa edo aurkaria. Baina eztabaida honetan jakin nahi dugu, eaz laguntzen ari zaigun, jakin nahi dugu ea laguntzen digun ikusentzunezko sektore honetan, ea bizitza hobea izaten laguntzen dugu, 3 gonbidatu zoragarri izango ditugu. Honen ondoren, noski koktela egongo da, luntxa apur bat esango dizuet geroago, baina beste pare bat berri ere badaude. Hautatutako proiektuarekin biltzeko aukera izango duzue, behintzat hitzaldi askatzekoa kursal zentroan, eta aukera ona da, zalantzarik gabe, xetasunak hobeto ezagutzeko eta elkar hobeto ezagutzeko, jakiteko ea negozio konexiorik baduzuen. Negozioa egin nahi dugu, noski, baina teknologia hauek behar ditugu eta jakinen behar dugu nola aplikatu eta non aplikatu behar ditugu, eta horretaz ari garela, bide batez. Jakin nahi dugu zer gertatu den, orain arte izan ditugun startupak batzuk, zinemaldi guztietan ikusten ditugu, Pentopics esaterako, Canen guztietan, Mediateko 2021 batean Kinetics izan genuen, funts asko lortu duena, eta BBC-rekin eta TF bat Frantzian, horrekin ari dira lanean, 2022an Modmo Pro izan genuen, merkatuan daude, eta funts bilketa ederra egin dute, beraz, hau nolabait esateko trampolin bat izan da, eta iaz Hyperate izan genuen, irabazlea, mentxe daukagu, epaimaian dagoelako, eta nabarmen igo da haien partaideen kopurua, 10.000 gehiago dira gutxi gora, bera, pentsa. Esan nahi nuen, beraz, honek ikusgaitasun ematen duela, eta gainera zirkuituan jartzen zaitu, festivalen zirkuituan eta negozioaren zirkuituan. Espainiako eta nazioarteko txapelketetako irabazleek 10.000 euroko saria lortzen dute, ez da gauza txikia. Baina finalistek gainera, inkubazio espaziorako urtebeteko espazioa izango dute, biken hain zuzen, eta funtsak lortzerako bidea ere izango dute 500.000 eurorainokoa, zeinetatik 60.000 ez bueltatzekoa den, pentsa. Hori guztia Eusko Jaurlaritzako industria sailarekin batera egin da, eta Espainiako gobernuarekin batera, beraz, hau da lehia eta hau da txapelketa. Baina jakin nahi dugu nortzuk erabakitzen duten, nork irabazten duen, hain zuzen. 2 epaimai independente dira, bat Espainiako lehiaketarako eta bestea nazioartekorako, Europako lehiaketarako. Eta epaimai berri bat ere badaukagu, izan ere sari berri bat dago. Gauza berriak agindu nizkizuen. 3.000 euroko saria dago, ez da ahontzaren gabardeko ez dula. Eta hautatutako 10-etatik batek sari hori irabaziko du, atera kontuak. Eta zein da epaimai berezia? Hemen daude batzuk. Ainoa Aizpuru daukagu, Bikeko arduradunetako bat, bai, hemen txezau da Ainoa, mesedez, altxa, Agustin Alumidere badaukagu, Uxerukoa, eta nobeziara daukagu Alena Productioneko zuzendaria.
hemen ikusi nahi baldin badituzue ekintzailetzako balioak, hementxe duzue adibiderik egokiena eta eredurik egokiena. Eta Europako epaimairako Hyperrateeko zuzendaria daukagu, iazko irabazlea, Rich Wagner, lehen lerroan, Sten Christian Saluber daukagu ere, Can Nexteko arduraduna, eta Silvia Boe daukagu sistemin aldereko berrikuntzako arduraduna. Punta-puntako gonbidatuak dira. Obeduzue, ondo egin. Hasi gingo gara, ezta? Prest gaude, oso ondo. Ni naiz denboraren arduradun nagusia. 6 minutu dauzkazue, prest zaute horretarako, ezta? 5 minutu daudenean ona mugituko naiz eta hemen egongo naiz. Horrek esan nahi du minutu bat falta duzuela. Eta 6 minutuan bultza egingo dizue, dadoz? Duzue prest egon. Lehena, David Gregory Filmenize proiektuarekin. David dena azalduko diguzu, ezta? Oso ondo, ederki. Segundu batean hasiko naiz. Igo zaitez, eszenatokira beraz, mesedez. Timer on 6 minutes. Let's go. Hi. Kaixo, nire izena Dave da, eta filmin naizeko zuzendari eta fundatzailea naiz. 25 urteko esperientzia daukagu eta nire pasioa filmak egitea da. Eta merkatu independenteko tresna bada eta hemen adimen artifizialak eta workflowak elkarrekin ibiltzen dira. Beti interesatu zait zinema eta zinemako praktika. Eta duela 15 urte zinemagileen klub batean sartu nintzen, lagun asko ezagutu nituen, eta 50 filmetan ere egin dut lan. Bai film laburretan, bai film luzeetan kamarak erabiltzen, lokalizazioetan, soinuan, guztian egon ez ni murgiluta. Konturatu nintzen sorkuntza ez zela erreza inondik inora ere, eta deialdiak zailak zirela, konplexuak zirela, eta hori guztia automatizatu beharra daukagu. Excel batek erabiltzea ez den nahikoa, eta lagun askorekin egon naiz, zinemagileekin, eta irtenbide batean lanean hasi nintzen. Merkatuan begiratu nuen zertzegoen eta hutsune bat topatu nuen, zaila zen preprodukzioko sistemak topatzea. Hemen daukagun orentzat, zuzendari laguntzailentzat, ekoizleentzat eta gidoilari eta zuzendarientzat. Zenbat egun behar dituzu gidoi bat idazteko eta filmatzeko? Filmen naizeko ezaugarri guztiak ditugu hemen. Hemen hasten da guztia, gidoia igotzean hasten da guztia. Hortxe daukagu xakapen bat, gidoien xakapena. GPT-ri esker xakatzen duguna badakigu, adimen artifiziala ez dala perfektua. Eta hau da gidoientzako laguntza, eta mentxa daukagu aktoreentzako eta taldeentzako laguntza ere. Mandi eta backstage ere badaukagu. Hemen agertzen dira ezaugarri ezberdinak hor filmen naizen elikatu dezakegu edukiago guztia. Lokalizazioen bilaketa egiten dugunean esaterako filmen naizek ospitalik gertukoena jartzen du, baita aparkalekurik gertukoena. Eta horrelakoak ere errodatzeak eta erresagoa izan daitezen. Sindikatuen tarifak ere baditugu, eta bideo horrian beste herrialde batzuk ere badaude. Hau dira lan egiteko tresna batzuk. Eta hor agertu daiteke datak eskuragarri dauden edo ez. Eta informazio hori guztia
eskuragarri dago tresnan. Plangintza egin dezakegu errodatzen plangintza egin zuzen. Mentxe daukagu egutegia. Errodatzeko ordena, urrenkera eta guztia aldatu egin daiteke abian. Hementxe daukagu kolxita edo deialdien horria eguraldia ere jarsota dago, errodatze plana ere bai, bertan ikus dezakegu nor dagoen eskuragarri eta norrez. Hemen ikus dezakegu errodatze plana irakurri den, bidali den. Inoizko datu base azkarrenetako erabiltzen du, Cosmos DB oso erreaktiboa dena. Mentxe daukagu Microsoftekin eta Azurekin jardunbiderik barkatu egokienetakoa ere bai. Zenbat erabiltzaile ditu mugatua izan da orain arte, oinarria. Eta duela 2 urte hasi ginen, beraz 402 erabiltzaile ditugu 387 film eta 101 errodatze egun. Gehiena 60 herrialdetan dago banatua, gehiena esan dudan bezala Estatu Batuetan eta besteak ikusten dituzue koloretan banatuta badakizuen merkatuan badaudela antzeko produktuak ere. Eta hortxe gaude kokatuta filman ez konparazioa da bestelako produktuekin eta ikus dezakegu ezaugarri batzuk baditugula ezberdinak egiten gaituenak. Hementxe daukagu errodaje plangintza eta taldeen eskuragarritasunaren erreminta. Zute bakoitzak eskaintzen dugun ezaugarri bat irudikatzen du. Hementxe daukagu merkatuko beste produktu batzuen irudikapena, baina ez dauzkate guk dauzkagun tresna guztiak. Zenbat kostatzen du honek, hemen daukagu hilabeteko prezioa, gutxienekoa. Produktu ezberdinak ditugu eta prezioa gu gara guztietan merkeenak. Zer dio jendeak? Asko gustuko dut erabiltzea dio batek. Eta gero, aurrera begira, beste funtzionalitate eta funtzio batzuk garatuko ditugu feedbackaren arabera. Eta hobekuntza ugari txertatu ahal izango ditugu. Mila esker zuen denboragatik, hau da Filma Naizen aurkezpena. Come on, let's come closer to the jury. Eskerrik asko, galdera erantzungo diegu orain, hemen badaudelako gutxi batzuk. Berriz jarriko dut temporizadora martxan, 5 minuturako. Eta ikusiko dugu. Mikrofonoren bat beharko duzu, ezta? Epaimairako beharko dugu, baten bat komunikatu bat izan daitezen, ezta? Oso ondo, hemen txedako guzti nuen bazen nutela dagoeneko, nor hasiko da orduan. Egunon, zorionak, aurkezpen edaragatik, zein da zuentzako bezerorik onena? Ziurrenik gidoilariak eta zuzendariak. Ziurrenik errez egin nahi dutenak, alketa errezen eta lehen laguntza behar duten horiek. Zein da zure taldea? Ni naiz etengabeko dagoen bakar, baina gero taldeak kontratatzen ditut eta diseinu agentzia bat ere bai, badaukat talde bat laguntzen didana marketingarekin eta garapenean ere bai, eskerrik asko. Eskerrik asko aurkezpenatik. Zein da zehatz mehatz zuen harpidetza sistema, 12 euroko agertzen zen, baina beste batek 189 zuen. Sarrera puntu gona da, baina hau azaltzea nahiko nuke. Nahiko nuke jende gehiago izan eta diru gutxiago, eta hortik noski diru sarrera behar dugu. Beste maila handiagoko filmak eta egin dituzte agian, eta badago hori ordain dezaketen, nik ere badago barkatu. Baina nik irisgarriago egin nahi dut. Saiatu nahi dut gauza
erraz egiteko moduko herramienta bat, eta nolabait nahi dut puntu horretara iritsi. Nolakoa da merkatua oro har? Zuzendarien ganazoaz zuzenean, baina zenbaten gana iritz zaitezke. 12 euro baldin bada hilabetean, nola iritsiko zara guztien gana? Zeinen handia den merkatua? Dudari gabe merkatua azten ari da. Esango nuke filmen dirusaren 25% merkatu independenta izan zela, beraz hori duela 5 urteko datua dela uste dut, esango nuke azten ari dela, eta hori da gure merkatua. Baina jendeari buruz ari garela, merkatu guztiaren 25% independentea da, baina 50 euro bakarrik egin baditzakezu, esan nahi dut, badakizu zenbat jende dagoen, ez, oraindik ez dut nahikoa ikertu ez. Baina zinemaldietan erreparatuta, hau agian maila gorenekoa da, baina beste zine festival asko dago, maila baxuagokoa, eta hor badago merkatu bat. Eskerrik asko aurkezpenagatik, nik badaukat galdera bat. Lehena da, badaukazue merkaturako zera bat, proiektu bat, marketinga garestiagoa izan daiteke agian garapena, baina badukazuen merkatuko estrategia bat honetarako. Egia zelantzuna ez ezkoa da. Oraindik ez gara heldu, oraingoz 202 erabiltzaile besterik ez ditugu, ez garelako heldu oraindik merkatura, baina marketinga eta estrategia oraindik ezin dugu ordaindu. Helburua oreka bilatzea, merkatuak eta erabiltzaileak nahi dituen funtzioak sortzean, oreka hori topatu behar dugu, eta esango nuke merkatuak garrantzi handiago hartzen ari dela dagoeneko, eta aurrera begira dudari gabe estrategia bat egin beharko genuke. Galdera laburra egin mesedez, bai, bat bakarra da, ni bezeroa izango banaiz eta konbentzitu behar banauzu zure sistema erosteko, erabili 2 hitz konbentzitzeko. Zeintzuk dira onura garrantzitsuenak nik konbentzitzeko. Galdera zoragarria. 35 segundo dituzu. Erraza eta ordaingarria. 10 segundo ditu. Zenbatek ordaintzen dute, oraindik ez gara kobratzen ari. Baina helburua da urte bukaerarako kobratzen hastean. Mila eskerrik asko, zoragarria. Filmen naiz, jaun Andreok. We're gonna go on. Second pitch, get... Beno, jarrai dezagun. Orain bigarren pitchina dugu. Kaspar, K1, Dinamarkara goaz orain. Esben Kaspersenek aurkeztuko digu bere proiektu hau. Esbern, zurea daitza. Hi, I'm Esbern, I'm the CTO. Kaixo, Esbern naiz, egunon, eta Kaspar K1 enpresako zuzendari teknologikoa naiz. Eta muntaiaren etorkizuna aldatuko dugu. Orain arazo handi bat dugu sektorean. Errodaje ratioak handitzen ari dira. Hasieran garestia zen errodatzea, ondoren prezioak apur bat jaitsi ziren, baina orain berriro ere handitu egin dira izugarri. Bereziki teknologia digitalarengatik. Telebista industrian fijatzen bagara, are eroagoa dena adibidez, errealeti showak ditugu, horiek 24 orduz grabatzen dute jarraian. Eta gauza batzuk are okerrago dare izan ere,
batzuetan muntatzaile bakarra dugu proiektu guztirako, eta beraz muntatzaile bakarrak grabatu den guztia ikusi behar du. Horregatik sortu dugu Caspar K bat. Tresna honek lenguai naturala erabiltzen du bilatzeko eta jasotzeko. Zer egin dezakezu? Edozein toma sar dezakezu eta deskribapen horrekin bat egiten duten toma guztiak agertuko zaizkizu. Ez da beharrezkoa gure lenguaia hitz egitea. Zergaitik guk adimen artifiziala entrenatu dugulako zinemaren lenguaia uler dezan. Hortaz gain montaian zentratu gara. Ez dugu soilik toma bat ulertu nahi, baizik eta jakin nahi dugu nola enkajatzen duen historian. Eta etorkizunean aukera izango dugu montaia egiteko modu automatikoan. Agian ez da montaia, behin betiko montaia izango, baino hasierakoa izango da. Noski, ez da muntatzaile batek egindako kalitate berekoa izango, baino hasiera puntu bat izango da. Beste abantaila bat ere badu gure produktuak, eta hauxe da izan ere. Ez dugu lainoa behar, ez dugu ezer igo behar lainora. Egin behar duguna da aplikazioa jaitsi, ordenagailuan irudi guztiak aztertu eta lanean hasi besterik ez. Kontrol guztia duzue datuen inguruan, nun dauden datu eta irudi hauek, nola partekatzen diren, zenbat baliabide eskaini nahi diezuen, eta abar. Eta zergaitik egin dugu horrela, gu zinemagilea garelako. Besteko fundatzaileek ekoizleak dira, zuzendariak dira, nik teknologo sortzailea naiz, eta produktu hau sortu genuen, pelikula bat egin nahi genuelako, adimen artifiziala erabiliz. Errodatzen ibili gara eta aurten estrenatuko dugu filma. Eta produktu hau sortu dugu, zinema sektoreko beste lankideekin. 50 erabiltzaile ditugu, eta denek egiten dute lan sektorean, eta denek esan digute asko gustatu zaiela beren tresna, asko laguntzen dietela. Horretaz gain, 2 telebista estudioekin ere ari gara lanean, proiektu pilotu batekin. Eta laster hasiko dira erabiltzen gure tresna, eta gogotsu daude. Beraz, merkatua benetan izugarri handia da. Hementxe duzue merkatu teknologiko guztia ikusentzunezkoi dagokionez, $1 trilioi. Baina goazen hasiera batean muntaiaren merkatuan zentratzera, bai zineman, bai telebistan. Eta bereziki orain gaur egun dena eskuz egiten da. Muntatzaileek irudik guztiak ikusi behar dituzte banan-banan, eta jende askok egin behar du lan hortan. Telebista estudioetan 24 orduz lanean ibili behar dira txandaka lan hau egin ahal izateko. Guk ez dugu inor ordezkatu nahi. Nahi duguna da beraien bizitzak errazago izatea. Pertsona hauei laguntzea da gure desira. Guk ez dugu nahi enpresa bat sortu norbaiti lanak entzeko, ez. Arpidetza eredu bat dugu, freemium, alegia, premium baino doakoa. Eta pixkanaka mailaz igotzen joango gara, segun eta ze bezero lortzen dugun, eta bakoitzarentzako prezio ezberdinak edukiko ditugu. Tresna bat dugu, asko gustatzen zaiguna, uste dugu ondo funtzionatuko duena, eta beraz bilatzen ari garena da $500,000 marketing lanak egiteko. Izan ere, orain arte egin dugun marketing lana oso gauza organikoa izan da adibidez zinemaldietan, eta beraz, mesedez, proba ezazue gure tresna, hemen duzue gure webgunean sartzeko linka, eta bertan aurkituko duzu informazio gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, oso ondo, 6 minutu oso puntual. Beraz, orain galderak izango ditugu. 6
pertsonak galderak egin nahi dituzte, 5 minutu ditugu beraz, galderak oso zehatzak, garrantzitsuak, premiazkoak izan behar dira. Nork hasi nahi du? Lengoaiei buruz hitz egingo duzu. Ze lengoaia edo ze hizkuntza erabiltzen ditu? Funtzionatzen dute, hobeto esan da. Beno, gu inglesarekin gabiltza momentu hontan. Baina, nahi dugu bertsio bat egin danieran, eta baita entrenatu nahi dugu gure tresna beste hizkuntzak hitz egin ditzan. Ez dugu soilik ChatGPT-rekin integrazio egiten, baizik eta gure eredu propioak ditugu gure makinek gainean lan egiten dutenak. Beno, ez zara bakarra espazio honetan uste dut, gutxienez 5 daudela, plugin asko daude, beraz, zerk bere izen zaituzte. Duela gutxi IPzen izan naiz, eta ikusi dut zenbat lehiakide daude, nire lehiakide guztiak han zeuden, baina beren produktu guztiak lainoan oinarritzen dira. Bat ere ezin zen lokalki erabili ordenagailuan, lainorik erabili gabe, beraz, guretzat hori abantaila da. Zu montatzaile gisa, erabilita ezakezu gure tresna beste ekoizleekin, eta bestek ezin dute hori egin. Beste galdera bat, mikrofonoa mesedez. Eskerrik asko, oso aurkezpen bikaina egin duzu. Produktua non joangoa da, eskala daiteke, haziko da, ala soilik montatzaileen arazo espezifiko hau landuko du. Bai, oso aldera ona, aurkezpenan esan dudan moduan, guk nahi duguna da montaia prozesu automatikoak sortu. Alegia. Zuk deskribapen bat, estena guzti baten deskribapena sar dezakezu, eta gure adimen artifizialak hasierako montaia bat emango dizu. Eta benetan horretarako merkatu oso handia dago. Netflixek interes handia du, streaming zerbitzu askok baita ere. Zergaitik trailerrak sortzeko oso erramenta erabilgarria izan daitekelako. Bai, hori urrengo maila izango litzateke, ezta? Eta hori da zuen bide horria. Bai, oraingoz hau dugu, zeren urrengo mailan gauza asko egin ditzakegu. Eskalagarria den galdetu nahi dizut, ea aplika daitezken beste proiektuetara, alegia, ez izateko zaharkitua, ez geratzeko zaharkitua urte gutxiren barruan, zeren gauzak oso azkarra aldatzen dira. Bai, hori oso garrantzitsua da garatuko dugun teknologiarako. Teknologia oso konplexua da, eta beti dago hobetzeko margina. Horretaz gain, beste tresna batzuk ere garatzen ari gara, adibidez, gidoiak ulertzeko eta bi produktu bereizi izan daitezke. Beraz, etorkizunean produktu asko gara ditzakegu. Minutu terdi dugu. Urrengo galdera. Bueno, badira beste aktoreak merkatuan, adibidez Adobe dagoneko lanean da, adimen artifizialekin. Imagina ezazu honakoa. Beraiek honelako tresna antzeko egiten badute, zergaitik hautatu behar zaituzte zu bezeroek. Bueno, galdera ona da. Baina enpresa handiek, mundu horietan daudenek, ez dute antzeko ezer egiten. Eta dena lainoan oinarrituta egiten dute. Soluzio horiek lainoaz gain eukiko balituzte, lainoan ez oinarrituta, guretzat egia da gauzak komplikatuko litzatekela. Baina, uste dut beste merkatu batzuk ere begira ditzakegula. Adibidez, edukien kudeaketa, artxiboak, badago baita ere beste merkatu bat behar genezakena. 27 segundu dituzu. Esan duzu 500.000 euro behar dituzula zure soluzioa merkaturatzeko.
teknologia garatzen ari da, eta beraz, ze denbora tartez hitz egiten ari gara. Gaur dirutza hori eukiko bazenu, noiz izango zinateke prest merkaturatzeko, pare bat hilabete beharko nituzke. Eta dagoeneko pare bat hilabetean aukera izango genuke saltzeko. Hori bai, inbertsiori lortuko bagenu. Orduan, 12 hilabete inguruari buruz hitz egiten ari gara. Beno, bukatu behar dugu. Eskerrik asko. Esan kaixo Maxi. Beste kongresu batean ezagutu bainuen. Beno, Erresuma Batua, Dinamarka eta orain Alemaniara goaz. Paul Leo Langendorfen dugu fontekin eta azpitituluek bizitza hartuko dute beraien produktuari esker. Hi everyone, my name is Kaixo denoi, Paul naiz eta font enpresaren sortzailea naiz. Eskerrik asko hemen egoteagatik, bereziki gaur dugun eguraldiarekin. Galdera bat. Irakurri duzuen noizbait komikiren bat? Altxa eskuak, bai, denek irakurri dute komikiren bat noizbait. Komiki bat irakurtzen dugunean, implikatu egiten gara, emozionatu egiten gara. Imaginatu dezakegu protagonistak zer sentitzen duen esan egiten dituenean hitzak eta hori nahi dugu azpitituluen mundura ekarri. Azpitituluak oso tresna interesgarriak dira. 100 urte inguru daramatzate gurekin, garatu egin dira gauza asko industrian, baino azpitituluak ez, jarraitzen dute testu txuri bat izaten pantailaren azpian, eta guk aldatu egin nahi ditugu. Tresna oso garrantzitsuak dira, 2,5 milioi pertsonek eukiko dituzte arazoak entzuteko, hemendik 2050 urtera. Entzumen arazo handiak izango ditu jende askok, eta gaur egun populazioaren 75% erabiltzen ditu azpitituluak. Askok, adibidez, leku publiko batean ikusten dituzte edikuak, aireportuan, demagun, eta askotan azpitituluak erabiltzen dituzte ahots zarata asko baldin badago gelan. Eta horretaz gain, geroz eta eduki gehiago ikusten ditugu atzerri hizkuntzetan. Niri gustatzen zaizkit espainiar filmak eta gustatzen zait ingelesezko azpitituluekin ikustea. Eta ni bezala jende asko guk gurekin hainbeste denbora daraman tresna hau revoluzionatu nahi dugu, adibin artifizialari esker nahi dugu, azpitituluak emozionanteagoak eta inklusiboagoak izatea. Zeren, azken finean hortarako dira azpitituluak, denek edukiaz disfrutatu alizateko. Thought you ought to know. So, as you could see, we want to make... Ikusten duzuen bezala, azpitituluek historiaren parte izatea nahi dugu. Eta islatzea nola esaten den zerbait, ez solik zer esaten den, baizik eta nola esaten den. Hori benetan garrantzitsua delako, emozioak transmiti ditzakegulako. Eta hori egiten dugu adimen artifizialari esker. Tresna honek aztertu egiten ditu protagonistaren emozioak eta baita entzuten diren beste zaratak eta soinuak ere. Eta modu automatikoan hori erakusten dugu diseinu desberdinen bitartez. Nire sozioak alderdi hau garatu du eta konnotazioak erabiltzen ditu horretarako.
zerbait atzeraka badoa, horrek beldurra irudikatu nahi du. Handiago aldin bada, agresiboagoa da. Alegia, konotazio nagusienak edo ezagunenak erabiltzen dugu letra diseinua egiteko. Patente bat dugu horretarako. Europako patente bat lortu dugu gure teknologiarentzat. Horrez gain, negozio eredu bat behar dugu. Hemen ikusten dugu nola integratu tresna streaming plataformetan. Guk hitz egin dugu erabiltzaileekin eta esan digute, izugarri gustatu zait eta gustatuko litzaidake nire sare sozialetara igotzen ditudan bideoetarako. Esan didate ez soilik zineman zentratzeko, baizik eta sare sozialetan ere zentratzeko. Beraz, orain, garatzen ari gara, eduki sortzaientzat eta pare bat aste barru merkaturatuko dugu. Azpitituluen dolbia izan nahi dugu, estandar bihurtu nahi dugu. Hemen dituzue gurekin lan egin duten enpresa batzuk, proiektu pilotuak egin ditugu, herrialde desberdinetan, baita telebistakate desberdinetan ere. Erabiltzaile potentzialekin ere hitz egin dugu, eta baita gorren komunitatearekin, eta 150 baino gehiago esan digute erabiliko luketela. Guraso askok ere esan digute azpitituluak erabiltzen dituztela aurrekin filmak ikusteko. Hauxe da gure taldea, anitza gara, diseinatzaile bat dugu, adimen artifizialetan aditu bat, nik diapositiba hau erakutsi nahi dizuet zergaitik, erakutsi nahi dizuet dalako zergaitik gauden hemen guk, proiektu pilotuak ditugu Alemanian, baina hasi nahi dugu nazioarteko komunitaterekin lankidetzan. Hortarako dira azken finean azpitituluak denok elkar ulertu ahal gaitezen. Bukatu behar dut, 6 minutu eta 10 segundu oso ondo. Okay, let's go on for the questions now. So who has a question? Galderarik? EFM-en elkar ikusi ginen, ezta? Nire lankide Frederik Anzan. Lehen galdera. Mikrofonoa mesedez? Enrique? Egin alduzue probarik azpititulo desberdinekin probak egin dituzue? Egin ditugu, eta benetan zientifikoak izan nahi dugu. Poloniako unibertsitate batekin lankidetzan ari gara. Ikusmen rastreo teknologia erabiltzen ari dira, 50 pertsonekin egin dituzte frogak, kontestu eta adin desberdinetako pertsonak dira, gazteagoak, zaharragoak, entzumen arazoak dituztenak, arazo horiek ez dituztenak, eta abar. Eta gutxi barru, azterketa zientifiko oso bat eukiko dugu, guk ezin dugu horrelako azterketarik egin. Eta horregatik egin dugu lankidetzan unibertsitate batekin. Zein da zure lehentasuna? Lehentasun nagusia da aplikazioa merkaturatzea eta ezagun bilakatzea. Ikusi nahi dugu jendeak nola erabiltzen duen aplikazioa. Enpresa handietara joateko argumentuak emango dizkigu horrek, eta esango diegu ze erabiltzaile ditugun, adibidez batzuek izan daitezke sari sozialetako eduki sortzaileak, beraiek edukia sortu alizateko eta guk feedbacka jaso alizateko. Beste galdera bat dut. Plataforma askok adimen artifizialak erabiliz sortutako azpitituluak sortzen dituzte, hainbat hizkuntzatan. Baina guk gehiago eskaintzen dugu. Beste plataformatan ikusi ez dudan zerbait eskaintzen dugu, eta hori da gure balio gehigarria. Hobeagoak dira gure azpitituluak emozioak transmititzen dituztelako. Uste dut mugitzen jarraitu beharko duzuela liderrak izaten jarraitzeko. Kasu desberdinak dituzue, business to business eta business to client, enpresatik
Besterora eta enpresatik, beste enpresentzako prezio desberdinak daude, bai, prezio desberdinak izango dira erabiltzailearen arabera. Eta irizpideen arabera izango da dena, alegia denbora gehiago erabiltzen baituzu, diru gehiago ordaindu beharko duzu. Plataformaren tamainaren arabera, adibidez Netflixek zenbat ordaindu beharko du, Netflixek asko ordaindu beharko luke. Prezio batetik prezio besterako tarte bat agian izan beharko litzateke idea, bai, baina hori kalkulatzea zaila da. Agian hortaz hitz egin dezakegu aurrerago, baino zein izango da litzateke zifra bat, 1.000 ez dakit. Prezio baxu bat izan dezakegu ikusten duzun aldi bakoitzerako. Beraz, prezio fijo bat ordaindu ordez, segun eta zenbat jendek erabiltzen dituen, prezioa desberdin izan litzeke, adibidez. Eskerrik asko zure aurkezpenarengatik. Nire ustez, sistema hau oso erabilgarria izan liteke, bereziki aksesibilitatea hobetzeko adibidez, gorra den pertsona bat, ezin duena musika entzun, ezin duena pertsona baten ahotsaren tonua entzun eta azpitituluak irakurtzen dituena. Eta aldi berean, emozio hauek transmititzeko aukera izango luke. Baina, pertsona horiek nola interpreta dezake zuen letra tipoa? Pertsonak ezi egin behar dira, hori guztia apreziatu alizateko. Bai, guk konnotazioak erabiltzen ditugu, eta aurrera eginez gero, adibidez, hori agresio bezala, aurrera egitea agresio edo eraso bezala interpretatzen da. Proba asko egin ditugu sistema garatzeko eta beti saiatzen gara diseinua optimizatzen. Horrez gain, ikasketa efektu ere bat dago. Zu hasten bazara gure azpititulak erabiltzen, denborarekin hobeto ulertuko dituzu. Probatu aldituzue erabiltzaile talde desberdinekin, bai, esan dudan bezala egin dugu. Probatu ditugu Alemaniako gorren kiro talde batekin, eta egin ditugu probak onuzkero. Beno, zein da minutuko kostua azpititulu hauentzako? Ordu bete, $5 baino gutxiago, €5 baino gutxiago. Alegia oso prezio baxua da, eskerrik asko. Okay. And now we're going to travel further to Lithuania. Eta Lituaniara joango gara orain urrengo proiekturako adimen artifizialen oinarritutako beste proiektu zoragarri bat, Sonic Alchemist izenekoa soinuaren mundura murgilduko gara orain, mikrofonoa beharko du, ezta? Bai, ez, hortxe, bai, badago. Zorte hon, ez gutxi hankarik, badaukazu demora eta egotzeko. Okay, so thank you for having me today. Eskerrik asko hemen egoteadik gaur, nire izena Bitis Puronaz da, eta azken bi hamarkadetan soinu teknikari eta ingeniari moduan aritu naiz, eta urteetan zehar milaka hitzgako topatu ditut, adibidez metalezko kolpeak, eta horrelako milaka eta milaka soinu, ehundaka milaka eta milioika soinu eta nik nahi nuena benetan zarata txiki bat zen eta sekulakoak jasatzen dituen, ez? Berdan, denbora asko hartzen du geruza hau guztiak eta horregatik beti erabiltzen ditugu hitzgako antzekoak eta horrek nolabait geldotasuna sortzen du, eta bai, hainbat familiako bazkari eta fari galdu ditut honen karietara. Eta hau guztia garatzen badugu gizakiak denbora eman dezakete beretan egin behar duten horretan, hain zuzen erabakiak hartzen, eta hortan oinarritzen da Sonic Alchemist.
adimen artifizialean oinarrituta. Storytelling, the essence of filmmaking. Narrazioa filmen oinarria, soinu efektuak sortzea, istorio txikiak sortzea bezala da. Eta ereduak iztea zaila izan diteke. Azken finean eroso gauden lekutik ateratzea da. Baina horrek agerikoa denetik harago esploratzera garamatza. Eta hoxe da Sonic Alchemist, adimen artifizialeko laguntzaile bat, gizatasuna mantentzen laguntzen diguna, klik egin, zirriborra sortzen. Sonic Alchemistek automatikoki mozten, baxuarazten eta tratatzen ditu soinu zatitxoak. Inspiragarria da, baina soila eman dadoari berriz. Bete eszena hutsak eta eszena azkarrak ere bete soinuz inspiratu. Sonic Alchemist ohiturak hausten dituena, sonomagikena. Sonic Alchemist eskalagarria da, plataforma eskalagarri bat da, eta minututara murrizten du denbora soinuaren garapena. Eta autoalineatu egiten dira soinuak audioarekin eta bideoarekin eta software guztiekin da bateragarria. Skywalker Sounden tamainako estudio batera ere egokitu daiteke eta norberaren produkziora ere bai. Eta Singaporen eta Australian erakustaldiak egin ondoren oinarritzen ari gara beste funtzio batzuk garatzen eta eragiketa berrietan oinarritzen ari gara, lizentzia berri bat sortu nahi dugu eta diru sarrera gehiago behar ditugu produktu hauek enpresetan txertatzeko, audio enpresetan txertatzeko. Postprodukzioaren merkatua, audioaren merkatua hain zuzen, bikoiztu egingo da 2030-erako. Eta lizentzien eta salmenta zuzenen bitartez, merkatu horretan ekarpen egin nahi dugu. Oso garbi daukat, zehar arazo ekartzen duen adimen artifizialak jendearen baina Son Alchemist laguntzaile bat da eta ez ordezko bat. Machine learning tresnak bezalaxe, dagoena ustiatzen du dagoenako, kalkulua ez da oinarritzen, hobeto esan da, dagoeneko sortzen den edukian oinarritzen da kalkulua. Offline funtzionatzen du eta ez du egile eskubiderik urratzen gainera, konfidentzialtasun maila izugarria dauka. Ikusmen konputerizatu erabiltzen du, irudia eta bideoa bateratzeko une gakoetan eta zuzenean soinu efektuak eszena jakinetara bidali daitezke. Lehen metadatuetan oinarritzen zen, baina orain beste zaborre batzuetan oinarritzen da, esaterako pixuan eta denbora aurrezten du kendu egiten dituelako hitzegakoak esaterako eta algoritmo baten bitartez zure liburutegiak erabiltzen dugu zuk dagoeneko badituzun soinu horietatik soinu berriak sortzeko eta nolabait bete egiten ditu eszenak horiei guztia erabiliz. Konparaketa honek erakusten du dagoeneko dauden tresnekin ez dela bate telakatzen. Eta metadatu bilaketa komplexuak egiten ditu eta adimen artifizial etikoa erabiltzen du eta dirusarrerako aukera handiak hartzen du, esan bezala ohiturak hausten ditu. Lituaniako startup bat da, europearra, eta gogo handia dugu ikusteko Euskal Herriko ospeari nola eragin diezaiokeen, hain justu sorkuntzaren arloan duen ospe horretan, ez da. Eta Sonic Alchemist prest dago merkaturako bai prezio betierekoan, bai aldi baterakoan, eta dagoeneko sormena bultzatu egin nahi du adimen artifizialaren bitartez, eta txikitu egin nahi ditu ekoizpen kostuak esaterako, eta prozesua erraztu egin nahi du. Beraz, zuen laguntzarekin, Sonic Alchemistek industria irauli ahal izan dezake, soinu ingenieritza eraginkorragoa izateko. Eskerrik asko, perfektua izan da. You all make it really on time. Benetan gara izari zarete bukatzen, asko praktikatu duzu, dudarik gabe, etzaitu duzte eta aztuko, baina aztean zu izango altzara lehen aldiz hitz egingo nuen berriz ere, eman.
soinu postprodukzioko zuzendari gisa baditut galdera batzuk. Azaldu esaldi bakarrean, mesedez, zer da eszenak sortzeko liburutegien kudeatzaile bat, zer da, zehazki. Hori guztia da, baina klik bakarrean inspiratu zaitez eta sortzailea izan zaitez zirriborro bat eraman urrengo urratsera klik bakarraz. Baina zer dira, zenbat denbora aurrezten da proiektu batean kalkulatutakoa benetako ekoizpen batean. Esan dudan moduan, ni film industrian egon naiz. Eman zenbaki bat mesedez. Kalkulatu dut normalean 3 egunean egiten duena ordu betean edo egin dezakedala. Oso ondo. Galdera bat daukagu, mugituko gara ekintzaileen epaimaira. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Negozio eredua azaltzean nahiko nuke. Ez dagoelako oso garbi nola lortzen duzen diru sarrera. Ailok erabiltzen dugu lizentziarako eta horixe da standarra audio industrian. Eta odeitik zein offline aktiba daiteke kasu honetan. Zuzenean ari gara ekoizlei saltzen eta beretireko lizentzia daukagu, baina harpidetzakoa ere bai beharren arabera eta business to consumer kontsumitzaile baldin manaiz zenbat ordaindu beharko nuke. $200 izango lirateke betireko lizentzia eta lehiakideak antzeko prezio tartean daude 250, 100etik 300 eta zerbaitera inguruan eta gu 200 inguruan gaude. Hori inbertsioaren itzulkinean oinarrituta dago, lortu nahi duzuen itzulkin horretan edo zerretan zehazki. Konfesatu beharra daukat, aitortu beharra daukat ni audio ingeniere naizela eta ez daukat hainbeste esperientziarik negozioaren alorrean. Beraz, iradokizunak beharko nituzke eta produktua ateratzeko laguntza beharko nuke. Hori garbi esan beharra daukat. Eskerrik asko, hurrengo galdera zein izango da, alde honetan berriz, mesedez. Enrique, zuzeu. Nolakoa da zure taldea, zer egiten du? Ez izutu, ni bakarrik naiz. Ni bakarrik nago hasieratik bukerara, baina legezko talde bat daukat, hitzarmenak eta harpidetzak kudeatzen dituena, baina badaukat kontuetan ere eta alor ekonomikoan laguntzen didanik ere, baina hori arazo bat bada, kontu bat bada, ni bakarrik nago, baina eskalatzeko kideen bila nabil, hau arago edatzeko. Ni kolaboraziorako zabal-zabalik nago, hau negozio plataformat ere bada, beraz norbaitek nahiko balu, bazkide bat, esan duzu bideo analisi bat badagoela eta soinuk sortzaileare, soinuak originalak dira edo soinu daturen baseren bat erabiltzen du. Oso galdera hona da egia esan, guk zenbait izeneko Alemaniar enpresa batetik hartu ditugu soinu batzuk eta horiek hasierarako da, baina bultzatzen zaitu norberaren liburutegia erabiltzera eta 100.000 izaten baitute eta horiek guztiak softwarean sar daitezke eta norberaren soinua ere sar daiteke. Zuk sortzen duzuna originala da eta zeurea da. Eta motor sortzaile hau erabili sortzen dituzun guztiak ere zeuriak dira. Erabiltzen dituzun guztiak ez dute copyrightik. Bai, hori da. Horixe zen helburua. Zoragarria, bukatu dugu, eskerrik asko. It's the last one now. Okay, and now we're going to go back to the UK. We made a tour of Europe, and it is Handel Max from Thol, or Toll, I'm not sure, Thol, right? From the startup Black Goblin, and it's a sound design suite, right? You're going to tell us everything? Please come on stage, and Handel, I'm going to put like here now, I love this at Handel, and this is really great that you are into music. Okay, let's go. It's your turn. Thank you. Okay.
Good morning, everyone. My name is Hendel. I am the CTO from Black Goblin. We are an audio technology company, and originally we were founded in 2018. We provided post-production services to different places in the world. And from this experience, we actually learned a very painful, but it's a valuable lesson in this case. That is, content creators, they absolutely dread the time-consuming, the expensive, and the technical nature of sound design. But sound is very crucial for the success of a project. If you have any bad sound, this will equate to missed important opportunities. There's also a disconnect with the audience and could eventually lead to the failure of your project itself. What does this mean then for us at Black Goblin? We know that content creators want to use sound as an artistic tool. They want customizable audio, they want original audio, most importantly, they want audio that they can own. But they don't want to worry about budget, they don't want to worry about time, they don't want to worry about complexity. And it's for this specific reason that we are developing Thol. Thol is a sound design suite that uses AI to generate sound effects that perfectly match video. And how does this happen? Thol analyzes the video, identifies the elements that are in your video, and then it presents you with most custom tailored sounds that are completely yours, and allows you to give you the customization and the options to work both in an AI feature and also through your traditional methods for that. If your project is done, if you're happy with the work that you have, then you can export this directly into any of the industry's standard formats to continue the process with the workflow in the film industry. Some examples of what we want to achieve with Thol are the following. All right, and we are... Oso ondo. Eta kostua txikitu nahi dugu, baina batez ere edukien sortzaileei bide berriak eman nahi dizkiegu soinua sortzeko haien ikuspegi artistiko integrala hauzetan jarri gabe. 6,3 milioi dolarreko merkatu bat da, eta azken zati honetan estudio txikiak eta handiak ditugu, Paramount esaterako, BBC, eta ziurrenik badakizuenez, bi konpainia daude gauza berdina egiten. Audio eta sormen leherketa handia daukagu. Eta gu merkatuan badago eskuragarri, baina ez daukate pertsonalizazioa, eta horrek erabiltzaileen markatu esperientzia oztopatu egiten du, eta badaude Krotos eta antzeko tresnak, eta pertsonalizazio asko egin daiteke horrelakoetan, zalantzarik gabe, dena dela prestakuntza behar duzu eta denbora, eta Black Goblin saiatzen da soinu diseinua profesionalentzat bideratzen. Daukagun alderdirik garrantzitsuena da gure teknologia zaila dela erreplikatzen, ez dugulako dagoeneko prestatutako eredurik erabiltzen, baizik eta ikerkuntzan oinarritzen dugu gure datu multzo guztiak, eta beraz kontrola daukagu eta gure lanaren ikuspegi etikoa ere bai, oso garrantzitsua baita hori erabiltzaileentzat, eta hori enpresa gisa ere badaukagu. Softwarea arpidetza moduan merkaturatuka da, barkatu, urteko hementxe ditu kuotak, eta funtzio gehiago ezarriko ditugu, hemen ikusten den moduan, eta beste gauzatzuk ere garatzen ari gara esaterako 360ko audio gaitasunak eta Dolby Cinemarako gaitasunak guztia askotariko erabiltzaileentzat. Hau da gure taldea guk garatzen dugu, eta ikusten duzuenez, alor guztitako langileak ditugu. Bakoitzak badaki zer behar den merkatuan, zein den eskuartean daukagun borroka, eta zer behar dugun flotean mantentzeko estudioetako jende ere badaukagu elkarlanean, eta Meta eta SMD-ren moduko erakundeetako kideak ere bai. 572 izen emate ditugu, eta Paramount Picturesekin lanean gabiltza baita, BBC-en ere proiektu pilotu batean
eta IFM programa Berlinalen ere aritu gara, eta nazioarteko jaialdietan ere bai, eta Erresuma Batuan ere jaso dugu filmaren industriaren enpresa berritzaileenetako bat izatearen aitortza. 1000 bezero ordaintzailera iritsi nahi dugu, eta zerbait gehiago nahi baduzu, etorri nigan alasai eta hitz egingo dugu. Eskerrik asko zuri ere, zoragarri. Okay, and let's go with the question. Galderak beraz azken pitch eta aurkezpen honetarako ez da hastan hasiko, mesedez mikrofonoa hasieran lehen lerrora, mesedez, bai, ona ekarri. Eskerrik asko. Okay, thanks for the presentation. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Zein da prototipoaren heldutasun maila? Esan duzue lanean nahi zarete dela prototipo batean. Baina zenbat behar duzue hau merkatuan jartzeko? Orain pilotuarekin ari gara lanean, BBC-en, hori bukatzen ari gara, eta urte bukararako edo egongo da prest, eta bitartean feedbacka jasotzen ari gara, diseinuko kideentzat eta guretzat ari gara dagoeneko ere erabiltzaileen feedbacka jasotzen, eta 2025ko lehen laurdenean uste dut aterako dugula. Erabiltzaile talde batekin egin nomentzen duten proba, balduzue feedbacka oraingoz martxan daukagu BBC-rekin pilotua, baina lehen feedbacka hortik jasoko dugu hain zuzen. Eta postprodukzioan eta dabiltzan eta soinu diseinuan dabiltzan kideak ere baditugu feedback emateko. Eta haiek espero dutena nahi dugu lortu azken finean. Horrelako produktua erabilgarri izan leiteke ere erabiltzaile txikientzat, eta hortaz eskuragarri alda, ordaingarri alda. Bai, bi bezero mota ditugu, estudio txikiak edo independenteak eta handiak, eta biei eman nahi diago aukera hori azken finean. Eta horretarako BBC esaterako elkarlanean ari da gurekin, enpresa handi bat da, eta ikusi dugu aukera bat aliantza da sortzeko. Haien IG departamentuak probatu nahi zuen, eta hori izango da esan duan moduan lehen feedback, eta gero egokituko dugu beste bezero batzuetara. Esan duzu 500 erabiltzaile baino gehiago dituzuela, arpide dun, eteak izaten dira normalean, bai talde txikiak, gehienez 10 pertsonako taldeak, tartean soinu diseinatzaileak dituztenak eta freelanceak badire batzuk ere, eta hurrengo urtean aterako duzu esan ez duenez, baina lehiakorrak izango altzarete hori jakin nahi dut. Izan ere, zuen artxibo erabilera apurba topikoa da. Bai, badakit oraintxe bertan tresna asko direla heltzen, baina hemen zerbaitek bereizte gaitu, eta hori da bermatzen dugula ez dela copyright arazorik egongo, eta bermatzen dugu hasieratik bukaerarako tresna bat dela, ez duzula beste tresnarik behar lan egiten jarraitzeko. Prozesua hasi eta amaitu egiten da, eta hori eskaini nahi dugu industriako estandarretara egokitzea. Influentziak eta kasu azterketak ere egin nahi ditugu jende gehiago horrengana heltzeko. Horrengo galdera bai badaukazu bat? Labur egin mesedez. Esaldi bakarrean esan zein den zure proposamena zenbakitan. Erabiltzen duzun denbora txikitu behar duzu zenbakia, mesez, 175 ere murrizten da. Hori baliatuta dago, bai, hori egin dugu gure lehen azterketan, gure merkatuko lehen azterketa. Azken minutuko galdera, mesedez, zorionak aurkezpenagatik, funtsoen bila zabiltzaten, oski finantzaketaren bila eta funtso horietarako baduzu oinarririk. Dagoeneko badaukagu finantzamendua azeleratzaile batetik handik lortuta, eta 300.000
liberar arteko dirua lortu nahi dugu, gero hori garatu izateko. Eta horrek aukera emango digu taldea handitzeko eta noski aurrera egin ahal izateko. Horixe ba, mila esker, hori zen azken pitcha. Okay, we're going to move right away to the next block for the Spanish session, but... Jarraian urrengo blokera igaroko gara, gaztelaniazko blokera edo Espainiako aurkezpenen blokera noski. Badaukat, Europako media sortzaileen maiko informazio bat, eta hartarako daukagu gure urrengo gonbidatua. Non dago dirua? Dirua hasi egingo digu. Esango digu non dagoen hain zuzen diru hori. Ezta, zuritzuko dizut, eszenatokia 7 minutu dituzu. Saiatuko naiz 5-7 minutuan egiten. Apur bat berandu goaz. Dirua non dagoen jakin nahi dugu. Egunon, eta eskerrik asko zinemaldiari jardunaldi honetara gonbidatzeagatik. Buenos días. Eskerrik asko zinemaldiari jardunaldi hauetara gonbidatzeagatik. Saiatuko naiz labur egiten. Eta adierazin dizuet median ze aukera ditugun zuen proiektuetarako. Pentsatzen dut ezagutzen duzuela media programa oso zabala delako eta 16 deialdi inguru egiten ditu urtean ikusentzunezko sektorearen kate guztia irako. Eta gainera prestakuntza tailerak ere antolatzen ditugu ikusentzunezko sektoreko profesionalentzat. Eta beste balio gehigarri bat ere badugu. Eta hau media herrialde guztietan presenta dago, eta horietako bat, bulegoetako bat da, Media Euskadikoa hementxe dago, hain zuzen, Tabakaleran. Ondo dakizuenez, sektorea aldatzen ari da. Iraultza digitala asko ari da eraldatzen sektorea, eta horregatik media atalean deialdi berriak egiten ari gara, horrelako proiektuetarako horietako bat Innovative Tools and Innovative Models, eta dakizuenez, kursalean egongo zeharetenez arratsaldean, stand bat daukagu bertan mediakoa, eta handik pasatu beharko zarete, eta azalduko dizuet banan zer datorren ondo zuen proiektuetarako. Deialdiaren helburua da eskuragarritasuna, ikusgaitasuna handitzea Europako ikusentzunezko ekoizpenetarako, eta lehiakortasuna eta ekologia hobetu nahi dugu Europako ikusentzunezko industrian. Deialdi honetan aurkezten diran proiektuek, besteak beste, azpititulazio eta irisgarritasun tresnak izan ditzakete. Azken finean, Europako ikusentzunezko proiektuen ikusleak ugaritzeko eta haiei laguntzeko. Merkatuen efizientzia hobetzen duten tresnak ere onartzen dira, eta sinergiak eta bateragarritasunak hobetzen dituzten proiektuak ere, bai, bereziki festivaletako, zinemetako eta abarretako aplikazioetarako eta industriaren jasangarritasuna hobetzen duten proiektuak ere bai, noski, eta azkenik hau guztia ez da, hau guztia bultzatzen duen arren, jaurlaritzaren garapena ez du bultzatzen. Industria jasangarriagoa bultzatzeko eta ingurumena errespetatzen duena, genero inklusio eta dibertsitatea ere babestu nahi du, eta proiektu hauetan gardentasuna gakoa da hauen aurkezteko. Eta deialdietako eskaerek noski emaitzak zabaltzeko estrategia bat ere txertatu beharko du, plan bat. Gomendio batzuk. Oso garbi aurkeztu behar dituzue erremintak izango dituen eraginak. Garbi izan zuen finantzagaitasuna ere aloratuko dela, enpresa gisa duzuena, eta hobe da elkarteek, batematikin elkartzen bazarete,
hasiera-hasieratik hartzea. Hau da, deialdira aurkeztu aurretik elkartzea. Deialdi honetan, onuradun gisa ere aurkez zaitezkete, ez duzu ezertan elkarlanean egon. Deialdia aste honetan aurkeztuko da, okarez banago, eta bestela laster izango da, eta epe muga izango da gutxi gora bera urrengo urtearen hasiera edo. Ulertzen dut, deialdi horiek zailak direla, konplexuak direla, eta hilabeteak eskatzen dituztela aurkezteko, baina Eizek esan duenez, Europan badago finantzatzeko aukera, eta kontuan hartu behar dugu aukera hori. Horretarako gaude mediako bulegoak zuei laguntzeko, eta proiektuak aurkezteko laguntza emateko, aholkuak emateko, eta proiektu guztia garatzen laguntzeko Bruselan aurkeztu ahal izateko. Nire kasuan, Europa Kreatiba, Europa Sortzailea bulegotik, Euskadin tailerak antolatzen ditut urte guztian zehar, Euskal profesionalei laguntzeko proiektu hobeak aurkez ditzaten. Eta jarduera hauek antolatzen ditut, zinemaldiko industriarekin eta tabakalerarekin. Deialdietan aurkezten ari diren proiektu asko, tailer horietatik igaro dira, eta beraz, pentsatzen dut, baduela nolabaiteko eragina. Deialdi hauek ezin dira alferrik galdu, badago finantzamendua Europan, eta espero dut arratsaldean egongo zaretela, etorriko zaretela, eta ni hantxe egongo naiz, standean zuei erantzuteko 1000 esker, eta espero dut labur egin izana. Perfect! Like a pitch. Bueno, pitchin baten antzera egin duzu. Hauxe da pitchingen gela. Eta orain, Espainiako proiektuen pitchinera pasako gara. Lehenik eta behin, Espainiako proiektuen epaimaia aurkeztuko dizuet. Marta Bragado, Sony Espainiatik dator, hemen dago, gorriz jantzita Bea Aznal, kazetaria, telebistako azeleratzaile eta startupena. Eskerrik asko, Bea. Silvia González ere hemen dugu, koordinatzailea eta komisarioa San Pingins Arten. Hauexek dira epaimaiko kideak. Prest zarete? Hau benetan emozionantea da, jarraitu behar dugu energia maila honekin. Javier Amador Juesma, etor zaitez, zure proiektuarekin Current Anima. Testuak 3D bideoetan transformatzen ditu segunduetan, automatikoki. 6 minutu dituzu eta mikroa mesedez. Kaixo, Javier Amador naiz eta Current Anima aurkeztu nahi dizuet, etxizeria enpresakoa. Zenbat kostatu zaizue zuen azken anuntzioa, komertziala, pelikula, ala bideojokoa? Proiektu garestiak dira, bai denbora, bai diruaren aldetik. Eta hortaz konturatu ziren duela 5 urte etxizeriako sortzaileek. Konturatu ginen adimen artifizialak erabiliz prozesu hauek arindu genitzakela. Gaur egun badira software asko, adibidez Luma, Eklin, Gen 3 edo sorak funtzionatzen dutenak. Eta ondo funtzionatzen dute, baina bideo motzetan, bideo luzeago bat nahi baduzu, akatsak ematen dira, adibidez 6 behatzeko eskuak, aurpegi batzuk arraroak, eta, bueno, nahasketa arraroak egiten ditu. Guk zer egin dugu soluzio nahiko bidagaragarri bat aurkeztu. Zergatik 3D bideo bat sortzen dugulako. Denbora oso gutxian, adibine artifizialaren prozesu guztiaren bidez, 3D eszenario bat sortzen digu, eta bertan gure bideoa egin dezakegu. Eta benetan ona da, zergaitik ez dugu zerotik sortzen, eta ez dagoen beste tardatzen ze batzuetan, Iklin eta Sorak uste dut, kasu horietan esaten zuten
ordubeteko prozesua behar duzula minutu bateko bideoa sortzeko. Eta guk metraje gehiago lortu dezakegu denbora gutxiago erabiliz. Hemen pront bat sar dezakegu, adibidez gizon bat emakumearen ganadoa hondartzan, eta segundu gutxitan eszenadario guztia sortzen digu, eta 3 kamera ditugu. Kamera finkoa, alde batetik, horiek dira kamera arruntenak, frontala, pikatua, kontrapikatua. Ondoren dugu kamera librea. Xaguarekin eta teklatuarekin 3D espazioan desplazatu gaitezke, eta ondoren automatikoa. Eta bertan adimen artifizialak esaten digu zein den onena prompt honetarako. Ikusten duzuenez, emaitza oso ongi reproduzitzen du. Hementxe sortu ditugun beste bideo batzuk adimen artifizialarekin sortu ditugu. Kasu honetan, formula bateko pilotu batentzat izan da. Dena eman genuen eta hemen gaude. Gure produktuak gauza on bat du, eta zera da, flexibilitate edo malgutasun gehiago dugu beste markekin alderatuta. Izan ere, guk Real 3D softwarea erabiltzen dugu, eta denbora errealeko software renderizatua da. Guk edozein elementu aldatu dezakegu karga denborarik gabe. Eta horrek abantaila handia ematen digu. 3D eszenario batean gaudenez, kamerak nahi dugun erara alda ditzakegu, eta ez gaude behartuta kamera jakin bat erabiltzera. Gaur egun berezia da. Gure lankide batzuk Tokyo Game Showen daude, eta teknologia honen prebiua atera dute. Webgunean prest egongo da ikusteko, hechizeria animaren webgunean, eta urriko lehenengo astetik aurrera deskargatzeko aukera izango duzue, probatu nahi baduzue. Horretarako animatzen zaituztego newsletterera arpidetzera, lehenago deskargatu ahal izateko. Momentu honetan, SaaS eredu batekin egingo dugu lan. Oinarrian zure arpidetza hilero aldatzeko aukera izango duzu, metraje ordu desberdinetara sarbidea izateko eta teknologia desberdinetara baita ere. Gaur egun arte, bereziki go-to-market ereduarekin egin dugu lan, eta kolaborazioak eta demoak egin ditugu eduki sortzaile eta marka desberdinekin. Lehen esan dudan moduan, formula bateko pilotu den Marta Garziarekin egin dugu lan. Horretaz gain, Ailen laburmetraiarekin ere egin dugu lan, Dutxez ekoiztetxarekin, eta Samsung eta Sonyrekin ere egin dugu lan. Proiektu hau Ego Koreako telebista produkzioan sartzeko. Eskerrik asko denoi eta ongi etorri 3Daren iraultzara Current animarekin. Eskerrik asko, Javier, oso aurkezpen ona egin duzu. Lehenengo galdera, mesedez. Eskerrik asko zure aurkezpenarengatik. Galdera bat egin nahi dizut, esan duzu demo desberdin daudelak proiektuari buruz. Ze etapetan zaudete, eta Unrealekin lan egiten dut, eta bideojokoen edo animazioen merkatuari buruz, kompatibilitatea nahi duzue sortu Unityrekin, adibidez, edo beste antzeko plataformekin. Gaur egun proiektuaren egoera zera da. Hasieran gaude, nola baita esateko.
Oraintxe bertan 3D espazioen sortzean ari gara lanean, eta dagoeneko lanean ari gara baita ere, etorkizunean espazioak aldatu alizateko aukeran, edota pertsonaiak aldatzeko aukeran, kolore batzuk ere aldatu balko dira, edota aset propioak sartzeko aukera ere landu nahi dugu. Kompatibilitatearen inguruan, horri buruz ez dizut ezer esan, ez dakidalako horri buruz gehiegi, nire lankideak dira hortaz dakitenak, baina kontakto@hechiceria.comen gurekin harremanetan jar zaitezke eta galdera hauek erantzungo dizkizuten nire lankideek. Eskerrik asko, hurrengo galdera. Eskerrik asko zure aurkezpenarengatik. Gustatuko litzaidake honakoa jakitea. Ikuspuntu etikoarekin arduratuta nago. Zuen edukien ikusleari dagokionez, nola maneiatzen duzue hau? Ze informazio duzue zeren eta zuen edukietako bat ikusten dugunean, ikusleak nola daki zer den erreala eta zer ez, nola bermatzen dugu ikusten duena ez dela eduki erreala, baizik eta artifiziala dela. Bai, guk etikari dagokionez, liburutegiekin egiten dugu lan, eta ez ditugu beste pertsonen datuekin lan egiten. Batzuetan, sinadurak kopiatzu eta guzti ere egin da, guk egiten duguna da liburutegiekin lan eta modu egokian. Erabiltzaileak ez duen ezagutzari buruz, oraintxe bertan fotorealismoari buruz ari gara, fotorealismoarekin ari gara lanean, baina beste estiloekin lan ere egin nahi dugu, adibidez, marrazki bizidun kutsuago izatea. Nola jakin ze eduki den benetako eta zen artifiziala, hori sortzaileen kontua da gehiago, alegia beraiek jakinarazi beharko lukete produktua artifiziala dela. Eta ze aplikazioetarako ikusten duzu, zeren esan duzue, telebistako edukietara ari zaretela, edukiekin ari zaretela pentsatzen, baina gaur egun ze eduki darabilkizue? Gaur egun lan egin dugu hainbat enpresa eta pertsonekin, uste dut 1000 pertsona ingururekin gutxi gora bera. Zertarako erabili du bereziki? Bereziki publizitaterako. Hego Korean telebistako ekoizpenean erabiltzeko aukera ari dira begiratzen. Azken galdera, eskerrik asko, zorionak zure aurkezpenarengatik. Konpetentziari buruz galdetu nahi dizut. Lehenengo azarete merkatuan eta hori abantaila kompetitiboa da. Google, Meta eta beste batzuek eskaintzen dituzten produktuekin, zuek ze posiziotan zaudete hoiekin alderatuta? Ikusi dugu badala pare bat enpresa antzekoak, baina gu bezain aurreraturik ez dugu ikusi. Gure proiektua oso handia da. Beraz, edozein momentutan ikusten badugu norbaitek alderdi edo area batean aurreratzen gaituela, beste batetan zentra gaitezke. Guk adibidez, bideo-jokoetara, filmetara, publizitatera jo dezakegu. Anitzak izan gaitezke alde hortatik. Eskerrik asko, 29 segundu. Galderatxo bat dut nik. Zein da prezioa? Baino ez dut denbora nahikorik galdetzeko. Sentitzen dut. 8 segundu dituzu, baina jakin nahiko genuke horri buruz agian gero esplika dizakezu. Sentitzen dut, baina zorrotza izan behar naiz denborarekin. Orain goazen DAP.me startupera, Alejandro San Agustinen enpresa da, eta berak zer egin nahi du? Hizkuntza oztopoak gainditu nahi ditu. Alejandro, 6 minutu dituzu.
Aurkezpena gaztelaniaz egingo dut. Sentitzen dut testuak ingelesez egongo dira eta. Lehenik eta behin misio bat jarri diogu gure buruari, apur bat ambiziosoa da, baina uste dut garrantzitsua dela epe luzeko helburu bat jartzea eta ondoren ikusiko dugu iristen garen ala ez, baina zuzenbide, norabide horretan joan behar gera. Gai izan behar gera, hizkuntza oztopoak gainditzeko munduko eduki profesional guztietan. Alegia, kalitate, exigentzia handiak dituzten edukiak. Beraz, zergatik da kontu hau garrantzitsua? Hemen ikusten duguna da, zenbat pertsonek ez duten hizkuntza bat hitz egiten. Inglesa da gehien hitz egindako hizkuntza eta gehienek munduan ez dute ingelesik egiten eta hala pixka gutxiago beste hizkuntzekin. Beraz, ez bada eduki baten hizkuntza itzultzen eta bikoizten, ez dute aukerari kontsumitzeko. Beraz, hemen txuriez ikusten dugu hor dagoen arazoa. Nola lortuko dugu arazo hau konpontzea? Variable desberdinak daude. Lehenik eta behin saiatu gara ekipo bat sortzen, ahalik eta potentena izateko. Gu lauok Googleen egin genuen lan urte luzez YouTube plataforman. Elias nire sozioak eta biok enpresa bat sortu genuen duela 5 urte eta saldu egin genuen duela 2. Esperientzia dugu startupen garapenaren munduan eta media entertainmenten munduan eta hori da guri gustatzen zaigun mundua. Bigarren elementua zeinan lanean ari garen arazo konpontzeko da teknologia. Guretzat azken helburua da horrera iristeko medio bat eta zer nahi dugu lortu? Plataforma bat sortu nahi dugu, azken finean bideo bat hizkuntza batean jasotzeko eta bideo hori bera 30-40 hizkuntzetan ateratzea kalitate oso handiarekin. Kalitate berrikuspen batekin, bai itzulpenenak, bai transkripzioenak eta bikoizketarenak. Azken finean, nahi duguna da, adimen artifizialeko teknologiaren bidez, emaitza automatikoetan eragina izatea eta ondoren gizaki batek berrikuspen egotea eta azken emaitza izatea kalitate oso handikoa. Plataforma hau garatu dugu. 2 funts ditu. Lehenik eta behin partnerrekin edukia jaso eta eman dezakegu eta beste aldetik estudioa dugu, guk flow deitzen diogu honi. Eta hor interakzioak egoten dira, lantzen ari garen teknologien artean eta berrikuspen taldeekin, adibidez, itzultzaileekin egiten dugu lan, hizkuntza jatorrizko hizkuntza duten pertsonekin eta baita bikoiztaileekin ere. 3 elementu dira funtsezkoak guretzat. Industria hau kontsolidatuta dago eta ez du pauso okerrik eman nahi, ez du arazo etiko ez legalik eduki nahi. Beraz, lehenik eta behin kalitate handikoa izan behar du lortu nahi duguna. Zeren sortzen badugu zerbait okerragoa, zaila da industria etorkizun horretara transizionatzea. Bigarrenik, ez ditugu gizakiak ordezkatu nahi. Nahi duguna da superbotereak eman emaitza askoz hobeak lortzeko. Eta azkenik nahi duguna da arauak bete. Arauak berritzen ari dira, asko mugitzen den ingurumena da. EIU Act da Europako lege berria horren inguruan eta beraz egin behar duguna da soluzioak landu araututako ingurune batekin betetzeko eta gainera vigilantzia aktibo bat dago hortan. Piloto bat izan dugu duela gutxi, El hombre y la tierra bikoiztu dugu, hau oso dokumental ezaguna da Felix inglesez hitz egiten jarri dugu eta hau YouTubeen dago. Dokumental hau etzen inoiz bikoiztua izan. Eta hori da gure helburua hainbeste herrialtera iritsi ez den edukia,
iristea herrialde horietara eta pertsona horietara. Hementxe beste adibide bat dugu. Film klasiko bat da, domeinu publikokoa da, eta soilik jatorriko hizkuntzan egin zen, eta hainbat lan bezala ez dira beste herrialdeetara iritsi, eta gaur egun pelikula hau hartu, eta 30 hizkuntzetan jarri, eta atera dezakegu jendeak ikusi ahal izateko, eta 100 aldiz kostu txikiagoarekin. Gure negozio ereduari buruz, zera esan dezakegu, eredu bat daukagu, gero bigarren eredu batera iristea, alegia. Lehenengo itzulpen eta bikoizketaren industria tradizionaletara iritsi nahi dugu, eta ondoren guk edukia lizentziatu eta banatzu dezakegu. Bai, sentitzen dut, baina arauak dira. Galderak. Norekin ari zara lanean? UN-ekin? Bai. Lehenengo galdera. Beno, zorionak. Azaldu guzu, mesedez, abotsak klonatu eta reproduzitzeari buruz. Nola reproduzi dezakegu jatorrizko pertsonaren fidagarritasun hori. Adibidez, Felix Rodríguez de la Fuente. Nolakoa da horlako pertsona hain ezagun bat ingelesera hitz egiten jartzea nola klonatu daiteke bere bezalako pertsona bat ingelesez hitz egiten, alegia bere matizekin, bere azentuarekin. Hori da klonatzea, jatorrizko ahotsa hartzea eta nola reproduzitzea modu fidagarrian erabakitzen dugun hizkuntzan. Eta hor komentatu duzu, kalitatea mantendu nahi duzula. Hitz egin horri buruz, mesedez. Bai, kalitatea mantentzeko gauza asko egin behar dira. Industriarekin lanen egiteko lan egiten jakin behar da, babes bat ematea, baina outputa kalitatezkoa izatea ere, alegia nahasketa ona izatea, ahotsarena eta aktinarena. Felixen kasuan ezin dugu klonatu, ez dugulako eskubiderik. Ez ditugu eskubideak, agian bere familiarekin lan egin izan genezake, baina komplikatua zen, beraz, egin genuena zen, librutegiko ahotsak hartu, eta aktin horren zati bat, bikoizkelari batek bezala reproduzitzen saiatzea, baina eskubide horiek izatekotan orduan bai klonazio literal bat egiten da hotxorrena. Eskerrik asko zure aurkezpenarengatik. Zure negozio ereduaren internazionalizazioari buruzko galdera dut, nola inkorpora zaitezke merkatu handietara? Bai, ez dit denborarik eman gure negozio eredu nagusia azaltzeko. Guk lizentziatu, bikoiztu eta banatu egiten dugu dena. Guk kostuen 100% asumitzen dugu eta bestentzako doakoa da. Beraz, guk adibidez, Turkiar eduki plataformekin egiten dugulan, bere seriak nazioartekotu nahi dituzte, adibidez, kirolen inguruan ere, berdina egiten dugu. Gure estrategia erabat internazionala da. Hemengo jendearekin egiten dugulan, eta hemengoekin erresagoa da, kontaktu zuzenak ditugulako, baina momentu honetan eskalatu nahi dugu. Eta nazioarteko presentziarekin nahi dugu hori egin, eta hor dugu gure fokoa. Distribuzioari buruz aipatu duzunaren arabera, nolakoa da ere banatzaile distribuidore izatea? Bai, guk eskubideekin egiten dugu lan, beren bikoiztu egiten dugu, eta gero beraiek aukera dute distribuitzeko, banatzeko. Guk gure aldetik aukera dugu segmentu batzuetan banatzeko, adibidez, dokumentaletan, eduki hubak sortu ditugu YouTubeen banatzeko, adibidez. Gu saiatzen gara komplementatzen hasierako produktu horren gaitasunarekin, distribuidoren bidez, ala guk gero horrek egiten banatzaile lanak. Eskerrik asko, bai, zorionak.
hainbat finantzazio errondei buruz hitz egin duzu. Zer moduz doaz, zeintzuk dira helburuak? 2023an hasi genuen enpresa gure funtsekin 400.000 euro inbertitu genituen. Ondoren, ekainean, aurten, gure lehenengo ronda itxi genuen, 1.000.000 euro lortu genituen, eta gure ideia da, orain, behin erakutsita funtzionatzen duela pilotuak, datorren urtetik aurrera egitea beste erronda bat saiatu nahi dugu 10.000.000etara iristea. Gure helburua 5 urtean da 50.000.000 inbertitzea bikoizketaren enpresan. 50 bat pelikula bikoiztu nahi ditugu. Zuek zuen negozioa aurkezten baduzue, ze esaten duzu, zenbat monetizatuko duzu, ze zifra ematen dizkiezue? Bai, lehenik eta behin revenue incrementala. Revenue incremental horren gainean, guk rejumen bat egin dezakegu, eta 50.000era iristen garenean, 6 hilabete aur gehiago, revenua bientzako izango da. Okay. El tercero pitch. Bueno, 3. pitcha. Carlos de Vigo, Emotional Films. Igo onera, mesedez, eta kontaiguzu soluzio honi buruz, denbora errealekoa, emozioen gainean lan egiten duena. Beno, aurkezpena ingelesez da, eta nik gaztelaniaz hitz egingo dut. Eskerrik asko zinemaldiari, sekzio hau sortzeagatik eta hemen egoteagatik gainerako lankideekin. Gu produktora bat gara, hainbat enpresa gara, 20 urte daramatzagu, Naparroan, zinemarekin lanean, 3D, 2D, animazioak sortea izan dugu, Goya nominazioak lortu ditugu, baita Oskarrenak ere, azken urteetan Donostin gaudenez, sortea dugu, zera esateko, Kafunerekin irabazi dugu laburmetraien sekzio bat, beraz, ingeniero eta artista gara aldi berean. Bideojokoak ere egiten ditugu, banatu ditugu PS4, PS3, PC, eta ondo saldu da mundu mailan eta errekonozitu dizkigute gure proiektuak. Eta hortaz gain, adibideen artifizialeko laborategi bat dugu 15 urte baino gehiago daramazkigu teknologia hainbatetan lan egiten. Duela 7 urtetik, ez ChatGPT etorri zanetik, adibideen artifiziala landu genuen ingenieria hitza konputazionalean, irakasleak ere bagara, eta ekipo bat montatu dugu 20 pertsona daude adibideen artifiziala aplikatzen entertainmentuaren industria sektorian. Beraz, imaginatu dezakegu, hau guztia maitasun handiz lantzen dugula. Emotional films, honakoa da. Duela 20 urtetik dugun bisio bat, eta da, film bat pertsonen emozioetara egokitzen dena. Pertsona batek film bat ikusten duen bakoitzean pelikula berri bat da. Ezin duzu pelikula bera 2 aldiz ikusi. Ikusten duzunean berak zu ikusten zaitu. Eta zer egiten du? Zuk baimena ematen badiozu, aztertu egiten ditu zure emozioak eta zure keinuak, baita beste elementu batzuk ere. Hemen ikusten duzu Willow eta PricewaterhouseCoopers. Hoiek egin dute segimendu juridiko guztia databasearena. Eta hemen azpian histograma duzue gauzen kanpaia batekin, ez nahi ez ditugun sesgoak ekiditeko. Bai, badakite interpreteak sufritzen ari direla. Geolokalizazioa ere lantzen dugu, eta horretarako hemen dugu Archibaldo. Hau denbora errealean sortzen da. Ez dago aldez aurretik sortuta. Eskuinekoak japoneraz hitz egiten du. Esan diogulako Tokio kanpoaldean dagolako. Urrengoak ingelesez egiten du eta Empire State Buildingen dago. Berak pentsatzen dulako Nova Yorken dagoela. Eta urrengoa Annecy dago Frantzian. Eta goikoa
imaginatuko duzuenez, Donostin dago eta oso pozik dago Startup Challengeen dagoelako. Hau guztia denbora realean sortzen ari da, guk ez dugu aurre renderizatu. Beste elementu batzuk erabiltzen ditugu, adibidez sare sozialetako informazioa beti ere, baimentzen badu erabiltzaileak zure Spotify, zure Instagramen eta bar, sartzen gara ikusten duzu zer gustatzen zaizun eta ematen dizugu interesatu altzaizuna. Zure historiala ere aztertzen da, zer ikusi duzun, eta baita ere segunetan ikusten duzu, ez da berdina bakarrik izatea abenduaren 24an, ala norbaitekin egotea, San Valentin egunean. Azken finean, 14 adimen artifizial eredu desberdinak dira, konektatuta denbora realean, modu eskalagarrian, eta aukera ematen dizu, edozein plataformetan, 2D eduki bat, kartun edo hiperrealista hementxe duzue, adibide batzuk, bat Video Games filmarena da, RTV-rekin batera, eta behan digital pin bat da. Produktu fasean gaude, dagoeneko saltzen ari gara edukiak eta tresna, eta Monika Cortiñas doktorearen lana erakutsi nahi dizuet. Bera marketing digitalean doktorea da, eta zuzentzen du Nafarroako Unibertsitate Publikoko marketing atala. Hemen emaitza batzuk dituzue neuromarketingen perfil proba asko egiten dira, ez dute sakondu nahi horretan, baina doktoraren baimenarekin esango dut gezur detektore baten modukoa dela, eta jakiten du zer gustatzen zaion ala zer ez erabiltzaileei. 1,5 milioi euro inbertitu genituen, eta ondoren, zorionez, ikusi genuen impactua, emozioa eta engagementa asko igotzen dela produktu simpleekin. Produktu asko simpleagoa zen ezan film bat. Eta ez zuen saturaziorik sortzen, eta azkenik, eta denboraz ondo noa, honako esan nahiko nuke oraintxe bertan, gustatuko litzaizkiguke inbersoreak, partnerak aurkitzea, eta diseinatu ditugu hainbat negozio eredu oso berriak, eztabaidak aukerak irekitzen dituzte, eta uste dugu zinema industrian horrera joan bar gerala. Zergatik eredu tradizionalean ikusten ari gara zenbakiak noruntz doa zen, eta berrasmatu egin behar dugu gure burua. Eskerrik asko. Great. Okay. I would be curious about the genero adierazpenaren inguruko horrekin zalantza daukat, zer esan nahi dut ez hemen? Mila esker aurkezpenagatik ulertu dudana da datu batzuetatik abiatuta egin duzuela lan, azken finean voluntarioen datuetatik abiatuta, sartu zarete haien saretan eta haien emozioetan, eta edukiak ematen dizkiezue haien gustuetara egokituta. Hori da? Erabiltzailearen lekuan jartzea da ulertzeko modurik errezena. Modu gardenean filmak, konturatu gabe, zerak, erabiltzaileak atzetik egokitu egiten da film hori. Iraupena, argiztapena guztia egokitu egiten zaio artistek ezarritako irizpide batzuen arabera, baina gehien bat ikuslearen ezaugarrien arabera. Azken finean egin duguna da, datu base handi bat sortu, 9.000 pertsona ingurukoa, planeta osokoa, eta guztia huilo eta lehen erakutsi den beste enpresak gainbegiratuta, eta azken finean oinarrizko emozioen datua hartu da, eta emozioa nolabait garatu da ikusteko eduki pertsonalizatua, erabiltzaile bakoitzari egokitua, eta zuzenean. Saiatu nintzen demonstrazio egiten, baina ia itzultzaileak hil ere egin ditut, baina norbaitek nahi badu, gero ikus daiteke. Duela 7 urte hasi ginen teknologia honekin, eta duela 3 hasi bukatu genuen loait esateko azken tarte honetan iraultza egiten egon gara, eta uste dut zinemaren industria ez dago
ez dagoela prest hau finantzatzeko. Ez baita film bat eta ez baita bideojoko bat. Nolabait esateko leku arraro batean gaude finantzak eta topatzeko. Eta oso pertsonalizatua da, ez da? Erabiltzaile bat da, ez dakit zinema batera hori eraman daiteken, jende talde batera eraman daiteken, noski, egin daiteke gidoilariek egiten dutena da, zuzenariek erabakia hartzea haien targetaren arabera, haien xede hartzaileen arabera. Aurrentzako film bat egiten baldin baduzu, aurren informazioa jasoko duzu, noski gurasoi kasurik ez diete egingo, eta aurrei bakarrik egingo diet. Aldiz, 30 eta 60 urte arteko jendearentzat egiten baldin baduzu filma, artistikoki horrela erabaki duzulako, erabaki hori har dezakezu eta hori aplika daiteke tresna honetan. Nolabait, artistak nahi bezain beste erabaki daude eta hori guztiak aplika daitezke tresnan, esan berezala. Zalantza bat badaukat. Jakin nahiko nuke ze etapatan zaudeten proiektu interaktibo honetan eta finantzaketa azari naiz. Eta besteak zer ikusia du gauza batekin. Ea egingarria den bueltan jasotzea informazio hau. Hau da, sortzaileek jaso dezaketen sortzen ari den informazio edo eduki horren informazio guztia. Hemen kontatzen ari gatzaizkizuena da, erabiltzailearekiko esperientzia, baina sortzailearentzat ere sekulako esperientzia izango da. Solasaldi bat izango delako, elkarrezketa bat azken finean urrengo edukietarako balio izan ezaiokeena. Adibidez, xede hartzailearekin funtzionatzen ez badu. Hor badago legezko gai bat, banaketa plataformaren arabera landu beharrak dena, ez baita gauza bera gainera herrialde ezberdinetan, hau aplikatzea, Estatu Batuetan, Japonian edo Europar Batasunean. Eta lehen galdera da, finantzaketan non gauden, ez da, gure kontura ari gara, adimen artifizialan asko inbertitu dugulako, eta disrupzio alorrea aipatu dizuet, baina gauza asko egiten ditugu alor ezberdinetan eta ad hoc proiektuetan egiten dugu lan, neurrira egindako proiektuetan egoten gara normalean lanean eta beste industria sektore batzuetan ere sartzen gara. Aztertzen dugu enpresaren errealitatea eta sorkuntza horretatik adimen artifizialeko irten bideak diseinatzen ditugu. Ez aurreko prozesuak ordezteko, baizik eta egiten dutena biderkatzeko. Sentitzen zaitut barkatu, baina ez daukagu demora gehiago galderetarako. Eskerrik asko ordea. My job is hard, it's really difficult. Oso zaila da nire lana, benetan, oso zaila. Laugarren pitxerako gogo handia daukat izan ere, eta tamalez, lehen emakumea da, hemen goian non daude emakumeak teknologian. Natasha Turankoruz daukago hula hoopekin. Eta gaia filmetako inbertsioa demokratizatzea da. Bai, mesedez edo nork egin dezake negozioa eta ez dut genero hemen ezarri nahi, baina tamalez esan egin behar dut, ez da? Aurkezpena ingelesez egingo dut, guztiok ulertzeko nire izena Natasha Duran da, eta hula hoopeko zuzendarikidea naiz. Inbertsio plataforma bat da, eta haren xedea da zineman eta entretenimenduan inbertitu ahal izatea, eta inbertsioak lortzea, noski. Pentsa ezazue zuen film gogokoenean, segundo batez. Eta imaginatu, zuk inbertitu ahal izan bazenu eta haren irabazietan ere parte hartu ahal izan bazenu. Merkatua oso handia da, baina gutxi batzuentzat bakarrik. Guztiok ezin dugu itzulkin hauetaz gozatu. Zinemaren industria kutxa beltz bat da, mugatua da sarbidea eta estandarizazioa falta da. Hula hoop jaio da hain zuzen edonori aukera emateko inbertitu ahal izateko. Erraz eta era efizientean. Sarbidea eman diezaiokegu inbertsiogile potentzialei eta
guztia arduratzen gara gure inbertsiogileen izenean. Hula hoopek badu abantaila bat eta da ez duela hiperik hartzen. Eta tentuz hautatzen dugu inbertsiogileentzako inbertsio edukia. Produktu finantzario ezberdinak ditugu, laneko kapitala, esaterako, eta ekitate inbertsioak ere bai. Gure negozio eredua, hauet esango dut, gure teknologia punta-puntakoa da, eta hori erabiltzen dugu eraginkorrak garela bermatzeko, eta gainera segurtasunez egiteko inbertsiorako zera guztiak, prozesu guztiak. Horrek guztiak interesa izan dezake gainera, hortaz gure negozio eredua oinarritzen da gure plataformako negozio volumenean komisio bat jartzean. Hau dira nazioartean finantzatu ditugun filmetako batzuk. Azken finean, 700.000 euro baino gehiago egin ditugu. Eta espero dugu 2025erako 1,3 milioi eurora heltzea eta 10 milioira heltzea ere bai, oraingo urterako ziurrenik. Profesional talde paregabea gara eta esperientzia handia daukagu gainera negozio arrakastatsuak egiten eta startupak egiten. Batzuk ezagutuko dituzue, esaterako Thomas Jacobs, 20th Century Fox estudioko zuzendari izan baitzen. Eta pozik diotsuet gure telesailetako bat atera dela BBC-en eta CBC-en. Idris Elbak ekoitzia da, eta Ameriketako artista beltzen komunitatea hitz egiten du. Eskubidez eta diruaz gozatzeko aukera izan ez duten hori ez mintzatzen da, eta La Fianza ere badaukagu, laster urriaren 5ean zinemetan estreinatuko dena, eta produktorearekin ere hitz egin dezakezu hemen baitago. Eskerrik asko. Oso azkarra izan da, ezta? 5 minututik bera. Nahiago ditut galderak, baina ezin da batetik bestera pasatu. Hau ez da, daukadan araua. Beraz, nork dauka lehen galdera Nataxarentzat? Mikrofonoa mesedez, bai, eskerrik asko. Bejon deizula, Nataxa, zorionak benetan, inbertsioa demokratizatzeko apustu hau egitatik. Badaukat galdera bat ordea, inbertsiogileak pasiboa da guztiz, edo badauka aukera produkzioaren diseinuen parte hartzeko. Kasu honetan, inbertsio ohiko bat da, set class bat, produktu finantzario bat izango baliz bezala. Real estate edo stock marketen moduko inbertsioak dira. Hau da, ekoizleari eman nahi diogu, haren jakintzaren bitartez eta esperientziaren bitartez produktu bat egiteko. Eta helburua da inbertsioa ez egotea beti pertsona berdinen behin finantzatutakoa guztiapen zirkuitu arruntean sartzen da. Bai, saiatzen gara lan egiten dugun ekoizle horiek esperientzia izatea dagoeneko eta kolateralen bat izatea. Beti dago arriskuren bat, baina noski banaketa batzuk edo aurre salmenta batzuk baldin badituzu, beti segurtasun handiago ematen du. Oraingoz saiatzen gara ez joaten oso gauza independentara joaten, saiatzen gara ohikoetara jotzen, hor cashflowa behar dugulako eta hori behar dugulako industrian bai oso bizkor. Esan duzu plataformaren oinarria dela errentagarritasuna edo adimen artifizialean oinarrituta dagoela errentagarritasun hori, baina hori ez dut ulertu.
Adimen artifizialaren zatia da gehien bat prozesuak hautatzeko eta pelikulen filmak hautatzeko bidea. Eta blockchainaren adamen garrantzitsuan ikuste eta da hain zuzen, zuk baduela segurtasuna ematen dizula, baduzula nolabait filmaren akzio bat eta hor backend ere badaukagu eta hortaz inork ezin dizu esan kontratu hori existitzen ez dela, odeian dagoelako, zure izena dagoelako, eta nolabait bermatu egiten du zurea dela. Eta poliki joango gara funtzionalitate eta alderdi teknologikoak txertatzen, poliki prozesuak bizkortzeko gehien bat. Alderdi territorialean daukatu da, ze territorioetan daukazu interesa eta nola ari zarete pentsatzen impactu horietan, lurralde horietan impactu izatea eta bueltan etortzea finantzaketa edo hobeto esan da, eragiketa. Guk ez dugu filmu osoa finantzatzen guk, utxuneak finantzatzen ditugu mundu osokoa izan daiteke inbertsioa. Australiako, Estatu Batuetako inbertsio gileak ditugu, Ingalaterrakoak, Espainiakoak gehien bat noski, baina kontua da ez dugula pemediarik egin. Galdera bat daukagu hemen, salto egingo duguna. Autoritate finanziarioaren batek erregulatzen altzaitu zuzte, bai, alderdi hori isten ari gara, baina hori isten ari gara. Zer gertatzen da porrot finantzario baldin badago, zein da finantzaren aldetik hor dagoena? Credit broker bat zarete, edo zer zarete? Zer gertatzen da proiektu batek huts egiten baldin badu? Orain kontratu finantzario arrunt bat egiten dugu, garbi gelditzen da arriskoa dagoela. Mailegu partizipatzaile bat bezalakoa da azken finean eta modu ezberdinak ustiatuko ditugu ziurrenik. Ze jurisdikziotan oinarritzen da oraintxe bertan Espainian. Eta guk nahi dugun moduan harago joatzen saiatuko bagina, oraingoz hemen gaude oinarrituta. Oraingoz, Espainiar jurisdikzioan oinarritutakoak bakarrik egin ditzakezue business to businessen gure lanean oinarritzen da, aldiz business to client horretan zuzenean ekoizlearekin egiten dugu. Hortaz, diru asko inbertitzen badute ero, hango jurisdikzioan inbertitzen du bezeroak eta ez gurean. Eskerrik asko galderak ere erantzutagatik noski. Beno! Eta orain, eguneko azken pitxina. Vocality AI, Jose Luis Herranz izango dugu gurekin. Tropa Servicios Audiovisuales enpresarena. Eta nik uste batematik izango duela hemen interesen bat. Eskerrik asko antolatzaileei gonbidatzeagatik. Hogei urtez lokuzio estudio tradizionala izan gara eta gure indargunak dira 19 hizkuntzatan grabatzea mestez bentzentzat, audioliburua grabatzea, eta badago esamolde bat esan duena, hain naiz azkarra, ni baino azkarrago ez inguratzen bai naiz. Jose Luis esaten zidaten ez dakizu teknologiaz, baino adimen artifizialak gure sektorea erabat aldatuko. Eta duela 2 urte edo, abian jarri ginen, eta Emilio Soria katedratikoarekin, Valentziako Unibertsitatekoarekin akordio bat egin genuen, eta lortu genuen gaur egun lortzea, ahots klonatuko ereduak lortzea euskaraz, gaztelaniaz, eta entzun ditzagun batzuk mesedez. Vocality gara, eta gizakalitateko ahotsa ematen dugu 180 azkarrago eta 150 merkeago ohiko produkzioa baino. Ikus-entzunezkorako, dokumentaletarako, interneterako, bideoetarako, eta bere edukietan ahotsa behar duen edonorentzat, gainera prestatzaileentzat, editoreentzat, sortzaileentzat. Hau Salvador Serranoren ahotsa da.
bideojokoetan lokuzio gehien egin dituen aktorea. Nahi baduzue sartu webgunera, kaskoekin hobeto entzuten delako eta kalitatea hobeto igertzen delako. Ezin gara erromantiko jarri, ezin dugu ironiko jarri oraingoz, baina 6 ahots dituzue, bat euskaraz, bat alemanieraz, bat ingeles amerikarrean, eta batez ere ez du balio zinemarako, baina bai agian prestakuntzarako, marketingerako eta publizitaterako, hau da, interpretazio behar handirik ez duen edo zertarako balia du. Eta euskaraz ez dakizuen entzat, esaldi bat entzungo duzu euskaraz dioena, edukiaren zerbitzura gaudela eta jatorrizko ahotsaren lokutorearen zerbitzura gaudela dioena. Estamos al servicio del cliente, pero ¿quién es nuestro cliente? Eta esataria gure aliatua. Bueno, ayer mismo tuvimos... Atzo zinemaldiari esker, aukera izan genuen ETV-ko programazio zuzendaria erekin hitz egiteko aukera izan genuen, eta esantzeko normatiba zela hotxa, eta zentzu horretan edarra zela, baina nahiko zuela emozio gehiago izatea, eta horretan ari gara lanean, azken finean, eta gure helburua da, 20 hizkuntzatan eskaintzea urte bukarerako, ahalik eta kalitate handieneko ahots klonatuak. Eta hurrengo urterako, txertatu ahal izatea gure eskaintzan, emozio zantzu batzuk. Ez dugu noski emozioa ordezkatu ahal izango. Giza interpretazioa ezingo dugu ordezkatu. Hori mila modutan esan dezakegulako, baina adimen artifizialak ez du hori ordezkatuko, baina lortuko dugu beste zerbait egitea nik uste. Nolakoa da vokality laburtzeko ia kalitate humanoa duen ahots klonatua da, eta gure webgunean ikus dezakezue, baina gainera arraro xamarrak gara. Enpresa teknologiko guztiek izan nahi dute SaaS izan, eta horretan inbertitu nahi dute guztiek. Guk SaaS plataforma izan nahi dugu, baina gainera nahi dugu arreta pertsonalizatua. Ez dirua gustatzen zaigulako eta rentagarri izan nahi dugulako lehenbailehen, baizik eta elementu bereizle bat nahi dugulako multinazionalen aldean. Eta nahi dugu lehiakorrak izan, bihar Googleekin kontaktatu nahi baduzue, denok dakigu ezingo dugu Googleekin erraz hitz egin, eta gurekin ordea bai. Eta horren emaitza beti dago edukiaren zerbitzura eta bezeraren zerbitzura eta ez inbertsio gilearen zerbitzura. Eta horregatik ez dugu SaaS bat izan nahi. Puntatako teknologiaz hitz egin nahi dugu orain, gainera punta-puntakoaz definitzeko nolakoak garen. Hau batin katalan bat da. 20. mende hasieran sortu zen, ez dauka lemarik ere. Egurpusketa bat da, bela bat, eta ez dauka lemarik ere, pilotua da bera, kapitaina, pixuarekin gidatzen duena. Hau ez da gaso teknologikoa, esango duzu, ez egia esan, baina gauza bategatik aipatu dute gaur hemen. Uste dugu elementu nagusienetako bat dela gai garela edukia aberasteko kalitatezko ahotsarekin eta ia gizakalitatearekin ala edukia hobi bat baldin bada, Katalunian bakarrik existitzen den ontzionen inguruan esaterako, horren inguruan egin behar baldin baduzu zerbait, euneko 80 azkarrago eta euneko 50 merkeago, kalitate profesionaleko ahotsak izango dituzue. Bitzu bi modelo baten bidean goaz, zure ahots departamentua izan nahi dugu, eta horren inguruan askatasuna eman nahi dugu joateko, sartzeko baino. Kontsumitutako minutuko bakarrik kobratuko dugu eta hortaz honako hauek konpontzen ditugu. Ikusentzunezko edukia aberastea eta gainera guztiontzako ordainsari lortzea eta gainera lokutorek minutu jasoko dute zenbat jasotzen ari diren, zenbat erabiltzen ari den haien ahotsa. 39 hizkuntzatan 20 urtez lokuzioak egin ondoren, ahots klonatua txertatu du gure zerbitzuan. Gu datu iturri ditugu batetik nazioarteko txostenak eta 2030erako 48.000 milioi dolarreko merkatua. Listo, hau izan da guztia, eskerrik asko. Good! Oso ondo, mila esker galderak.
Nork hasi nahi du galderekin, Bea, Selva. Talde bat galdetu nahi zut, startup batean taldea funtsezkoa da, eta esan duzue, bereizi nahi egin duzuela, 20 urteren ondoren, zergatik hautatu beharko luke enpresa hau bezero batek aukera asko gongo dira merkatuan, baina zergatik hautatu beharko luke zuena hain zuzen? Beno, lehenik eta behin uste dugu gure irtenbideak izugarrizko kalitatea izango duela, eta baduela esango nuke aktore handiek eta eragile handiak duten kalitate berbera lortu dugula, eta gure helburua gainera da 39 hizkuntza horiek izatea, zeinekin badugun dagoeneko esperientzia, datuak ere baditugu gainera, eta lokutorearekin konfiantzasko harremana daukagu, izan ere ahotsa klonatzea da gauza simplea. Horrek aukera asko emango dizkigu, eta gainera konturatzen ari gara, eta sektorean ere ikusten dugu gutxi gora bera 30%, produkzio tradizionalaren 30% bideratzen ari da testu, speech, merkatura, eta uste dut badaudela lehiakide oso handiak, baina badugula guk balio bere izgarri bat. Zer ari zarete bilatzen etapa hau bukatzeko? Ze fasetan zaudete, gainera 175.000 euro inbertitu ditugu gutxira bera, hemen dauden teknologo guztiek jakingo dute kolpe asko daudela eta ZTO egokia topatzea zaila dela, programazio talde egokia topatzea zaila dela, eta orain inbertsioan gaude, baina zabalik gaude inbertsio gehiago egotea. Oraingoz gure kabuz ari gara, Valentziako Unibertsitatearen laguntzaz, baina azelerazio prozesu batean gaude, azeleragailu batean Valentzian, nahiz eta gure oinarria Madriden egon, baina oraingoz geure baliabidetatik tirakari gara. Proiektua da lokutoren ahotsak klonatzea. Ahotsak sortzea pentsatu alduzue, hau da ahots berriak. Ez, printzipioz guk hasiera batean nahi dugu gure eskaintza gutxi bera 34 hizkuntzakoa izatea 20 hizkuntza hauetan urte bukaerarako, eta 39 hizkuntzatara heldu ahal izatea, baina esperientzia izan dugu oso esanguratsuak gainera, eta bialduko diot nahi duenari, Antonio Escotadoren ahotsa klonatzen segulako esperientzia izan da, eta negoziazio prozesuan ez genuen bukatu, baina Espainiako telebistarako egin genuen horrelako lan bat, baina klona ditzakegu pertsona garrantzitsuen ahotsa ere, baina ez dut honetaz hitz egingo, ez daukagulako guztiz itxia, baina dagoeneko hildako pertsonen ahotsa ere klona daiteke familiaren baimenarekin, beti da gordea pertsona bat atzean, ez da? Ahots klonatuarekin egiten duzuna nola kontrolatzen da horren ondoren? Guk plataformara igotzen dugu, SAS plataformara intzuzen, eta guk beti izaten dugu arma teknologiko oso handia daukagula, termonuklearra, inork erabiltzen duena, eta kontratu bat da. Guk kontratu bat daukagu lokutorearekin edo ahotsaren jabearen oinordekoekin. Eta horrek erabilera kurba bat izango du, eta beraz lokutore bakoitzak jakin ahalko du zertarako erabili den, eta zer eduki sortu duen ere bai? Bai, noski. Badaki ze izenburu den, baina gauza eta azpimarratu behar dugu egia da, B2B negozio eredu batera bideratzen gara. Nik ez dut imaginatzen astakeriak esatea honen bitartez, baina gerta daiteke bi gauza argitu nahi ditut bat, espezialista batek behin esan zidan, zesikeko kriptografiako aditu batek esan zidan. Erabiltzaile zilegi bakarrik zigortzen du gehiegi enkriptatzeak. Helburua da noski mugak jarri alizatea, guk enpresekin bakarrik egiten dugu lan, eta hori bada muga bat, gure alde jokatzen duena. Nik zintzoa izango naiz, konfiantzan gaudelako inor adi ez daukagunez. Plataforma dagoeneko erabiltzeko moduan dago, baina blockchainen bitartez markatuko dugu sortzen dugun audio oro. Hortaz,
gurea dirudien audio bat, astakeria bat esaten entzuten bada, begiratu ahal izango dugu, ea hori aldatu den. Krimena ez da horren bitartez ordeztuko, hori hau ezingo dugu saioestu. Kitxo, bukatu dugu. Sentitzen dut ez daukagu denborarik. Oso zorrotzan ez arauekin gainera. Eskerrik asko, baina azkena izan zara, zorionak bukatu duzue. Beno, ikuspegi eta irtenbide asko ikusi ditugu eta orduak eta 45 iragarriko dugu irabazlea zeremoniaren ondoren. Beraz, orduak eta 45, ordubiak laurden gutxietan. Hortxe emango ditugu sari guztiak, 3 sariak. Eta beraz, hori izango da, azkeneko momentua, kontaktuan egoteko bileraren aurretik edo mainguraren aurretik. Epaimaiak bat daukazuelana, orain deskantsu txiki bat, 12 arte, zen, baina eta 35 arte utziko dugu, ezta? Hemen txena izaituztet, puntual mai ingururako. Ea, adimin artifizialak bizi hobea bizitzen laguntzen digun, hori izango da gaurko hitzaldiaren gaia.